Arratsaldeon Idiazabalgo Igarondo pilotalekutik. Gaur 3 final eder ikusteko aukera edukiko dugu. Eta bueno, orain 8etan lehenbizi kadete mailan, Jurgi Iparragirre eta Landa lehiatuko dira. Ligian miren partida ederra jokatu omen zuten, oraintxe komentatu dute 22 eta 21 amaitu zela, eta esan didatenez, ordu eta laurdeneko partida egin omen zuten. Gaur hemen egiten duen beroarekin, horrelako partida egiten badute, ederkin ekatuko dira. Bai, hori da ez, Ligian partio oso estoa izan omentzan, garai Landa atea omentzan, eta, bueno, esan dezuna, gaur bero ikaragarria dako hemen frontoi barrun, atek eta irikita daude, baina zaila da hau freskatzea gaurko egunez, orduan, bueno, ea beroa ez da lagun, baina ea partio politia ikadaukaten Ligian bezalaxe, eta gogotsu gaude ikusteko. Hori da, bueno, espektatibak handiak dira eta ea lehenengo final honetan partida eder batez gozatzeko aukera daukagun. Ja. Hor ditugu bi pilotariak, aurretik Landa, atzetik Iparragirre.
lehen sakea gorri. Iparragirre izango da lehen sakea aterako duena. Eta bueno, badakigu miren, askotan eta gainera gehiago finaletan, urduritasunak eta daudenean, oso garrantzitsua izaten da lehenengo sakea tokatzea, eta azken esan dugu, azkenengo partia 22 eta 21 bukatu zutela, eta bueno, klabetako bat ere izan liteke, sakea hartu, eta lehenbiziko takada handia egin ezkero, bueno, behintzat arnasaldi bat hartzeko aukera egoten da, eta ea nola hasten diren. Badoa Iparragirre sakatzera. Botea lauean, sakea da, ongi restatu landak. Iparragirre, lautik, pilotaka da ederra, ongi landa ezkerrez. Lehen tantoa, ona, miren. Bai, forte hasi da hauek. Iparragirre bostetik, altura emanez, landa aurrera doa. Ñakoa txokoan. Altura ez nahikoa, bole ezkerrarekin. Altura Iparragirrek. Landa. Besagain bostean jarri. Eta gogorra, lehen biziko tanto hau gogorra izaten ari da, oso piloteatua. Altura Iparragirrek. Ormabikoa ederra. Ederra Iparragirre lehen tantoa. Eta bueno, ikusten da biak oso pilotariak dira, agian ez dira golpez hausten dutenak, eta lehenbiziko tanto hau oso gogorra eta horrelako asko izaten badira, fisikoak izango du zer esanak gaurko partida honetan. Bai, ikusi da, laneako etorri dela, lehenengo tanto ikaragarri ona izan da, haze bi ezker, landa ezkerra da, baina, bueno, bizi, pelota, egia da esan ez eziala pelotari indartxu, baina bueno, direkzio bikain ezkerreko pareta topatuz, eta bai, partiu gogorra datorrela ematen du. Xuar, sakera. Oso konzentratuta ikusten ditugu bi pilotariak. Lauean bote egin, ez du bote eder egin. Nolabait sakatu du, landak erresto ona. Xuarrek ederki, goxo, ederki utzi du. Eta sakea ez da ona izan, baina bueno, luzea. Eta sakea seiterritik errestatzeko garaian denak izaten dituzte komeriak, eta ikusi da. Ikusi duenean landa nahiko atzat zegoela, 2-3 pauso aurrera eta txaka, ñaku ederra. Bai, gaina eskubiko zabalen txapa gainean bikain bota du. Eta, bueno, naizta erdia teasakea, bueno, albezela xe bizi jodu pelota eta tanto oso politia esan dezuna, sakea urdin tokatze hoi aldeko etorri zaio eta ondo aprobetxatzen nahi da, Iparragirre. Bai, askotan ikusi izan dugu, finaletan ez afizionatuetan bakarri, profesionaletan ere ze garrantzia izaten duelen sakeak, eta bueno, 2 eta 8 oraingoz. Sake abiadura handirik gabe, baina Iparragirre moztu, landak altura eman bere buruari. Iparragirre luze, ongi, pilotaria da Iparragirre. Nahiko egin du. Tanto bere gogorra. Aire, zongi landa. Iparragirre bolea oso ona du. Ordu. Eta begira. Nahiko egin du. Eta oraingoz behintzat, Iparragirrek darama hemen aginte makila eta haze tantoa egin du landak. Esaten ari nintzen, Iparragirrek zeramala aginte makila, bera ikusten genuen gehiago erasoan, baina haze ezkerka da, orain ikusiko dugu. Etzen erraza, iruterri lautik.
Bai, postura, Jurgik postura ikusten da, hor, alboko postura kontrolatzen duela, azpitik jotzen gutxi ikuset eta bitu. Haure alaxe jo du eta bueno, nahiz eta esan dugu indartxuk ez dira, baina gorputza oso ondo aprobetxatzen du pelota horri bizitasuna emateko. Egia da hor, Iparragirrek defentsek eragarria erakutsi dula hor txokoa atakatu dunen Jurgik, baina azkenen landan alder hori da tantoa eta ea sakea aprobetxatzen duen. Eta oraingoz 3 tanto, miren, eta 3ak egindakoak, tanto ederrak ikusi ditugu lehen 3 tantoetan. Landa sakera, ea aprobetxatzen den. Sakea ona da. Iparragirrek eraman, ez zuen urruti txapa. Landak aukera ederra. Ñakoa txokoan, ongi Iparragirre. Boleaz. Eskuan ederki aprobetxatu du. Iparragirrek agian tanto horretan gehiago egiteko aukera eduki du. Bai, hor tanto baten ezkerrapeta gehiagi sartu dio. Hor ikusiko dugu, altura eman nahi izan du eta bueno, perfecto utzi dio, gainera bera lekua galduta. Eta ederki, landak ederki aprobetxatu du. Eta konfiantza asko dula erakusten nahi da, zabaleratzeko orduan pelota eta bueno, bina. Sakea zabaletik. Errestu ederra Iparragirrek. Ongi landa luze. Iparragirrek ere ikusten da, joko klasiko egiteko ere ez daukate problema hundirik. Ongi landa, bere buruari denbora emanez. Iparragirre. Landa ezkerrez. Txokotik txokora ederki, ongi Iparragirrek nahiko egin du, aukera ederra dauka orain landak. Eta ederki. 3 tanto egin ditu landak, eta 3ak eskubiko marra bilatuz, eta zuk esan duzuna ikusten da, hor konfidantza handia dauka, goiko postura horretan, besagain esaten den moduan erderaz, eta ederki engainatu du Iparragirre, eta ezin izan du ezer egin. Bai, eta etzen erresa, hor zabaleko raia hortatikan, esan bezala, konfiantza handia eduki behar du, eta ikusten da bere puntu fuertenetako bat, hori dela, zabaleko bai aurren zein atzeko kuadrotan zabala topatzea. Hor ezkerrak ere badu bere abantaila bat, kantxe herrian ezkerrez jarrita aukera asko edukitzen du ezkerrak, eta ederki ari da aprobetxatzen. Resto ederra Iparragirrek eskuina bilatuz. Ongi landa ere eskubiz. Ezkerra da, baina eskuinarekin lan ederra ari da egiten. Orain aukera ederra Iparragirrek, ez du aprobetxatu. Ederra. Boleaz, eta ikusten da, bolea postura oso ongi menderatzen du, eta orain arte behintzat mina handi egiten ari da. Bai bolea, bai ezkerra airean, ikuste postura aldetikan xuar oso kompleto ikuste nahi naiz. Eta bueno, esan dezu ez, hor baten, bai iruditu zain ere bai, gantxa botatzea jundala, ez zaio oso ondo eskun sartu, baina alaren ikuste ondo atatzaiola, atzeratu du, txoko natzea biali du Jurgi eta zulo handia utzi du hor zabalen, eta bigarren bai ondo atea zaio jokaldia. Baina bai, abiadura galanta eman dio. Ara, eta orain txokotik ikusten dugu, txokotik ateratzen xuar. Zabaleratu ingoteu. Bere botilleroarekin hitz egin du eta izaliteke bere botilleroak esan izana, landa eskuina denez, bueno, pixka babentza sake aldatu. Sakea txokora. Erresto ona landak. Irutik alde egin dio eta txapara. Txapara eta esango nuke lehenengo utxe izan dela partidako, ez? Miren ez dut gogoan beste utxik. Bai, esango nuke baietz. Bai, fin, dabiltza biak ere.
Bai, hor eskubiak kolokatu da, gero besuak bakarrikan jo berri izan du pelota eta etzaio sondo sartu eskun. Eta partidaren hasiera ederra, gogorra, ongi jokatua eta egindako tanto asko, ez da erraza izaten. Final batean egindako asko izatea eta hasiera honetan horrelaxe izaten ari da. Ezin Xuarrek sake hori eraman, sake ona zen, orain arte atera duen onena esango nuke, orain ikusiko dugu ezker pareten nola sartu den eta zazpitik errestoa. Bai, gero, Jurgi ohitura, ikusten naiz ohitura dakala efektua emateko pelotai barrurantza, eta hor paretek ikutun duen momentu hortan errestatzea ez da erresa izaten. 5-3 sakea justu barruan eta tantoa. Hau ere sake arraro xamarra izan da, justu pasadu iruko raia hori eta azkeneako momentuan txarra jarri. Izan du hor Xuarrek. Bai, aurreko sakean altura berdinen judu ezkerreko pareta pelotak, momentu berdinen, egia da esan dezuna, sakea laburragoa izan dela, baina sakeak ateatzeko ordune ahala erakusten dabil, Jurgi. Landa sakera. Zazpite Xuarrek, justu ekarri eta inako atxokoan ederki. Eskubiz. Eta lehenengo atsedenaldi eskatuko du Xuarrek. Ongi eskatutako atsedenaldia dela iruditzen zait. Bai, halako azkar sartzizkitzuen tantok burua behar baino gehiago astea kaso lanen, hor, egia da sakea luzea izan dela, baino, errestatzeko, etzan eskubiz eta hortan konfiantza duela erakutsi dugu, baino larri iritsi da, eta horrek bai, seinale da, esan bezala, konfiantza pikin bat galdu ote duen Xuarrek, eta ondo eskatua bai, atsedenaldia. Hor ikusten ditugu bi botilleroak lanean. Landaren botillero iztuetaren kamisetarekin ikusten dugu. Bai, hauek Tolosako dira eta klub berdinekok. Bai, iztueta ere ibiltzen da. Tolosako pelota eskolan. Landa sakera. Ea, ikusiko dugu lehen etenalditik nola ateratzen diren pilotariak. Lauean bote. Sakea luze. Zazpitik errestoa Xuarrek ongi. Altura emanez. Landa bosterritik. Ongi altura emanez. Xuar. Piloteo klasikoa. Ederki, besagango posturaz. Ondo bildu. Eta hormadikoa naite egindako izango zen miren. Bai, zalantzai gabe, Bikaina, eta lehen esan dezuna, ezkerrek azkenen ahaloi dakate, kantxe erdin daudenez, edozein lekuta bota alde pelota, eta gaina aurkarik irakurtzeko zailagoa izaten du, eta zoragarria izan da zulo ondo ikusi, eta baita pelota ere bikain bota du. Bai, eta etzen erraza ikusten dugu. Atzeak hasi joan, bai. Ia bostean, atze hormadikoa bota duena. Atze hormadikoa. Sakera Landa. Sakea luze orain ere. Xuarrek errestoa ongi. Landa besagan eta horreman egiten dio, Ez da agian pilotari indartsua, baina peso nahiko bizia du.
Begira Ara, ze perfecto. tanto egin du Suarrek oraingoan. Hor, hankak bilatzen saiatu dela esango nuke, Landa eta Suarrek, pauso bat aurrera eman eta Ormadikoa. Begira, hor ikusiko dugu. Bai, ze ondo aprobetxatu duen pelotan pixu hoi, efekto ikaragarria eman dio, eta oso polita bai. 8 eta 4 markagailuan. Aldea hortxe dago. Landak saketik gehiago asmatu duela esango nuke, Suarrek oraindik ere iruditzen zait sakean margen hori baduela gora egiteko. Badoa txokotik orain ere. Saiatuko ote da orain eskubiko marra bilatzen. Lauean bote. Sake erdi-erdikoa eta pasa. Ba, hontan bai, nik uste Jurgin eskubidoi topatza jungo dela. Erdi xamarrera atera du, Bai, hor ezkerrarekin jartzeko arazo handirik ez zuen izango Landak. Orain gure entzuleek jakin dezaten, bueno, pasa ez da falta. Bigarren aukera bat badago. Suar, lauean bote. Sake laburra, ongi Landa. Begira zeinako zabalean, ongi Landa, esan dugu, ezkerra da, baina eskuinarekin lan ederrari da egiten. Iparragirre, hor Landak peso azkarragoa dauka. Iparragirrek eta ezin izan du eraman. Gaizki jotako pilota izan da, ikusten dugu, Landa bera ere kexu, bere buruarekin, ez da gustora geratu, baina askotan pasatzen da. Gaizki jotako pilotakada horiek izaten dira askotan arriskutsuenak, ez baitakizu nora joango diren. bai, eta ez dakit hor bigarren eta hirugarren atzak lotzen dabiltza, ez dakit hoi askotan ezotean seinale izaten hor min ote dan edo, bueno, gu bintzat oiturak, hau ez, mina dakazun leku hortako bi behatzak lotzea, ba, bueno, laguntzeko, ez dakit ala izan den edo ez. Eta pelotaka da, bai, askotan gaizki jotzezu momentun, ez dakizu noa ateako den, gaina bizi atea zaio, atzamarrekin jota, eta zorte eduki du. Eta 9 eta 4, eta artea esan dezu bezala hortxe dago, eta Ezker bizia dauka Landak, ikusten da. Ezkerrarekin jartzen denean, bai. ikusten da beste bizitasun bat, ematen dio pilotari. Lauean bote, erdi-herriko sakea, erresto ona Suarrek. Bosterritik, Landa, luze, Suar, seitik, altura emanez ederki, pilotaka da ederra. Begira ze ondo egin duen aurrera, ez du asmatu, Ormadiko egiten saiatu da, eta orain Lakomeriak. Ez badu asmatzen eta Landak kantxa erdian ezkerrarekin hartzen badu, arrisko handia daukala erakusten ari da. Bai, eta Suarre garbi du, pelota bat atzeatze du momentun, lehenengotik aire bila juten da, eta ondo nik uste ala egin behar duela, azkenen tartea hor dau, tanto alik eta azkerren lortu behar du, baino, bai, ezkerreko pareta hori topatza junda, lehenengo frontisa jo du, eta esan dezuna. Ezkerrai, holako ezkerra bati baina erdin uste jozunen, ondo txokoatu, hankak bilatu dizkio Suarri, eta tanto bikaina. Suar final laurdenetan alegian ikusteko aukera izan nuen, alegiko garaiko etxearen aurka, eta bertan aurrera egiten zuen guztietan asmatzen zuen. Gaur agian, aurrera egin duen horietan gutxixiago ari da asmatzen aurkaria ere ezberdina da, jakina, baina pixka bat horixe faltan botatzen dut. Aurrera joaten denean gehiago asmatze hori. Ezkerkada bikaina orain ere Landak. Kantxe erditik, Ñakoa txokoan. Suarrek ez du asmatu horre, altura ematen. Ordu. Bolea ederra. Eta hortxe ari da gehien asmatzen bolearekin. Oso bolea naturala dauka. Eta hortxe ari zaio minik handina egiten. Bai, larri izan, ja, uste nun txapa junbertzula pelota horrek, baina bai, emate jo boleaka da horietan eskubiz. Eta, bueno, haindik biziri dau, 10 eta 5,
ikusten da postura naturala, orain ere ikusi dugu, postura oso naturala du. Eta hor, iruditzen zait, biterdi iruko hortan hartzen duenean, eskuinarekin ezker horma bilatzen saiatzen ari da Suar, iruditzen zait hor min gutxi egiten dio eta saiatu behar lukela gehiago eskubiko marra bilatzen. Bai, akaso ezkerrez jarri eta zabaleratu, bai, ze lehenago tanton baten edo beste motadunen, ezkenen ezkerra da jurri eta, eskubiz lan hona daite, baina egia da zabaltzen den eutxi teiola eta hor aukera sor lekizkioke, bai. Horren, bai, sakea zabalera, ongi landa. Barruan ote, bai, justu baino barruan, begira hormadikoa, kantxe erdian, eta landa ongi, orain ere eskuinez. Ez dio errez jarri. Ongi, esan duguna, ezkerra da, ezker oso bizia dauka, baina eskuinarekin ere lan onari da egiten. Bai, esan dut, egia da bi paretatzaiola onena atea, abiadura gutxikin zetorren, eta naiz eta indar gutxiokin eman akaso eskubi horrekin, ezkerreko pareta bikain topatu du hor, ia txosten, hanketara etorri zaio eta hori ere ezin. Eta bigarren etenaldia eskatu du Suarrek, ongi eskatutako iruditzen zait, 11:05 lan erdiak egin dituzte, eta orain utzi behar dio Suarrek, orain beste 2 tanto egiten badizkio oso zail izango du, ez buelta ematea. Emaitza txukunba lortzea ere, finaletan atzetik jartzen zarenean ez dira lan errazak izaten, eta ongi eskatutako etenaldi iruditzen zait. Bai, eta final oso fisikoa izaten nahi dela esango nuke baita ere, uste dugu Jurgi gelak eta hartzen nahi dela, hoia partido luze di joala badaki, eta detaile importantia, azkenen luze di joanen partidoa, azukrek sartzen nahi da, eta laguntzatxo horri izango du, eta bai, luze, tanto bakoitza ez da egon tanto, oso gutxi ondia hor Sakerreston bukatu dituen tantok, eta 11:05 tanto erdikinak, eta, fisikoki ikusiko dugu, norbaitei faktura pasatzen dion edo ez, partidu luze honek. Eta, hemen atzetik antrumoi pixkat entzuten dugu, haize pixka sartzen nahi da, honek ere nik uste dela ondoko dela pelotarire freskura honek. Sartzen da pixka, behar dugu, bero egiten du eta hemen. Sakera landa. Lauan bote, sake luzea pasa, luzeegia. Bigarren aukera bat izango du. Hemen ere alde ederra dago, luze egin da falta izan edo bigarren aukera bat izan. Sakean ere gehiago arriskatzeko aukera ematen dizu horrek. Padoa. Lauan bote egin. Sake ona da. Oso ongi Suar, ederki, altura emanez. Landa besagain. Ongi Suar, berriro ere altura ematen. Baina hor landa komodo ikusten dute. Ezkerrarekin hartzen du pilotaka da gehien, eta ez dauka beldurrik, eta hor txapabera, esateran indoan ez daukala beldurrik tantoa luzatzeko. Ez zait iruditzen, partida nola dijoan ikusi eta ez zait iruditzen aurrera gehiegi egin behar duenik ere, piloteoan gehiago da, eta hor gehiegi arriskatu dela iruditzen zai begira, bolea hori txikitzera joan da. Bai, eta esan dezuna, tantoa luzatzen den ikuste Suarrek gehiago sufritzen dula, kanpotik nire sentsazioa da baitare fisikoki Suar nekatugo ote da hon Jurgi baino, eta bai, etzan, esan dezuna, ados nago, etzan, igual beharrezko hainbeste ajustatu nahi izatea pelota hoi, baina, ea. Final honi buelta emateko sakean gehiago asmatu beharra dauka Suarrek, Ea zer egiten duen oraingo sakean. Botea lauan. Erdi-erdiko sakea, ongi orain ere landak. Bostetik Suar. Ongi landa. Suar lauterritik. Eta txapara. Txapara eskuinarekin min gutxi egiten ari da.
min gutxi egiten ari da. Abiadura handiagoan ibiltzen du pilota Landak. 12-6. Eta ikusten du, markagailun aurkari aurrea dijoala, eta bueno, hor, ez dakit, bai, ez dut uste, horta jundanikan hainbeste txapagaina botatzea, nik uste utxin diola, eta bai, finaleko urduritasunak edo izango dira, eta bai, ez da asmatzen, eta gaina, esango nuke, buruz, gero eta patxalago dabilela, urruti lanzaiak ikusten ditula. Zazpitik Xuar, erresto ona, Landa, orain ere besagan pilota ikutxuz, bolea luze, ongi Xuar, bere buruari denbora emanez. Eta luzeegia izan da, eta zuk esan duzuna, pixka bat etxiak jota ote dagoen, ikusten dut, tantoa luzatzen den ia guztietan Landa komodago ikusten dugu, tantoa luzatzeko beldurri gabe, eta Xuarrek ez du ikusten aukerarik, ari da sakearekin eta ari da saiatzen gauza ezberdinak egiten, baina bai, pixka bat etxia jota eta lanzaiak Xuarrentzat. Sakera Landa, lauan bote egin, luze egin, bai, sake luzea izan da. Sakatzen esango nuke biak ere ez direla gehiegi asmatzen ari, ez dakit zer deritzozu Miren. Bai, arrazoi, bai, luze batzuk ikusiteu, egia da hor pare bat jarraian Landak tanto sake osonak ate ditula, baina bai, regulartasun falta ere ikusten dut sake horietan bai. Hau sake hobea da, bai, sake ona, larri baino txarra. Atera duen onena, esango nuke. Beso ere beldurrarekin soltatu dio, lehen bizi pase eginda, eta hoxe atera zaio, sake onera. Eta 14-6, eta marka aurrera doa, 22-garrena geroz eta gertuago, eta lanzaiak, esan dugu, Xuarre lanzaiak dauzka aurretik. Azkenun, hau espero, azkenen libilan 21 juntzian, 14-6, uste baino tarte handigoa. Hau askotan pasatzen da, Miren, finaletan askotan urduritasuna, tentsioak, zaila izaten dira, partea orekatua ikustea zaila izaten da, eta esango nuke lan egiten ari dira, partida oso gogorra doa, gaur ere, naiz da 14-6, joan orain pasa, luzeegi. Bai, gogorra esan politia, baina azkeneko bai tanto hauetan aldaketa hundi hon da, lehenengo tantotatik anonea, esan deten bezala, fisiko noski partida aldatu iteu, aurra joan bezala xe, baina lehenengo tikan biak hasi dira fin, oso egoki, eta oain batez esan deun bezala iparragere txakalaldi luze xamarra da maki, burumak urrik ikusten dut, eta aldiz Landa lehenengo tantotik esan dezun alen kontzentratuta eta alaxe jarraitzen du. Sakera Landa, erdi-herriko sakea. Erresto ona, Xuarrek. Landa ezkerrarekin ederki luzatuz. Eta joko honetan hasten direnean, normalean Landak ateratzen du aurrera tantoa. Eta hitz egin dut, ederra gantxoa Landak azze pilotek harri duena, eta orain tanto. Ederra Xuarren tantoa. Hor ezker gantxoarekin asmatu egin du, eta orain ere Landak ezkerra izanagatik eskuinarekin ze pilota kada ekarri duen, eta gero eskuinez ongi. Horrela egin beharra zegoen, Bai, Landa gainen du eta esan dezuna, eske larri, ez dakit nola iritsi dan pelota kada horta, eta eutxi bezain pronto, azkar asko altxa da, hor ikusten da oaindik anena ez da beroa izan frontiotan, fresko daula Landa, ez du txispa hori galdu, eta perfecto gota horrezetan hor iparragarrik mozketa hori, esan dezun bezala, gainen daka denbora guztien, eta horrek azkenen Xuarri ez dio lasai jokatzen uzten. Eta guztioi noski, zati handi baten Landan meritua dela esango nuke.
ongi, gantxo ederra jo du kantxe erditik. Orain pilotean ari zirenean bi pauso aurrera egin eta airera sartu da, iruditzen zait partidari buelta emateko ezinbestekoa duela aurrera gehiago egitea. Orain ere sake eskuinera baina zer restoa. Hor ez daukazulo handirik Landak. Xuar, lautik, ongi moztu. Orain erdi-erdiko pilota eta ezin izan du. Pilota ere aldatu du, Xuarrek astunagoa dela iruditzen zait, basuagoa, pilota hau. Eta bueno, emaitza ona ekarri dio bentsat. Bai, nik uste, Landan aukera nik uste hor bipareta otatzeko nahiko zaila zala, egia. Bai, nik uste dut horretara joan dela, Bai, errexena. Bai, Alare, pelota aldatzeak nik uste egia da oso urruti gatu zaiola, baina bueno, igual pelota makalagoa izan da, hor igual aukera, hori biparetak botatzeko aukera igual gutxitze zaiola, eta nik uste horren ondorio hori izan dela, hain labur gehatza bipareta hau. Xuar sakera, ea orain takada txikiren bat egiten duen. Lauan bote. Ezkerrarekin Landa ongi errestatu, airera, ezker, ederki haze tantoa egin duen. Eta ez dote zuen lehenago pilota hau atera behar miren. Orain erraza da esatea, bi tanto egin dituena, baina iruditzen zait, pilota makalagoa dela, frontixetik gutxiago ateratzen dela, eta sak errematerako asko egokiagoa dela iruditzen zait, Xuarrentzat. Bai, erabat ados. Eta gaina, Xuarrek inditun tanto asko, aurreko kuadro hortan, adibidez, ikusten dugu, Landa bisigoa dela, txispa gehiago dula, indarrez akaso tanto gehiago delatatzen, da aldiz, Iparragirre esan dezuna, aurreko jokun, etekin gehiago atatzen nahi da, eta erabat ados, bai, nik uste lehenago ate izan balu, igual gertugo ongo litzakela. Lehenengo etenaldia Landak, hau ere ongi eskadutako etenaldia dela iruditzen zait. Bai, ez dio utzi ikusi du hobeto hasi dela, ez dakit pare bat tanto edo zenbat inditun, eta gehiegi luzatu gabe oso ondo eskatua. Gaina esango nuke lehenengoa izan dela Landana, beraz, oraindik luzatzen bada ere partidua margena badu, gehiago eskatzeko eta ondo eskatua bai. Bueltan dira pilotariak. Ea, momentu kritikoa da, Xuarrek orain sakea eskuan duela takada txiki bat egin beharra dauka. Partida honetan aukerak izaten segi nahi badu, eta ea. Sakera Xuar. Lauan bote egin. Sake ezkerpareta gehiegi aukeran. Aukera edukiko duala ere. Gantxo ona. Boleaz asmatuko du. Eta ongi. Eta orain ikusten da, Xuarrek argi dauka. Naiz eta orain sakea etzait oso ona iruditu. Landak ez du asmatu kentzen. Iruditzen zait erresto horretan gehiago kentzeko aukera izan duela. Gero ongi, gantxo ona, eskuinera atera, eta gero boleaz asko ari da asmatzen. Oso postura naturala du. Eta 15 eta 10, eta orain joko aldatu egin da, tanto laburragoak, eta iruditzen zai Xuarrentzat mesedegarri izango dela. Bai, eta oso egoki, buelta ematen dion asunto honi, ahi da pixkanaka, eta nik uste antzeko tanta asko ikusi diteula, ez? Lehenengo zabaleratu pelota, eskuina bilatu Landai, eta hor beti aire bila juten da, eta ehuneko handi baten ustet asmatu ditula. Sake ona da hau. Beste bat. Ez du aurrera egin.
eskuinarekin, Zabalera, ongi Landak, ez du asmatu, ez da Landak ere. Landa bera ere orain pilota honekin larriago ikusten dugu. Ongi Iparragirre altura emanez, Landa boleaz. Iparragirrek aukera ederra du. Ongi moztutakoa, ederra. Bai, eta beste pelotak esango nuke efektu desente gehiago hartzen zula, eta guain leheno aipatu dut ez ezkerrez, ohitura handia daka Landak, efektoi emateko eta horri eskerre askotan ezkerreratzeu, biparetatan asko aprobetxatzeu efektu hoi, eta hau zuzenago bezala da biltzara iruditzen zait. Aurrerago ez altzaizu iruditzen pilota honekin, joko aurrerago dago. Hoi da. Tor pareta jotzen duenen, ez da inbeste atatzen akaso, eta bai askoz eroso ikusten dut Iparragirre pelota honekin. Pilotaka ederra izan da, Xuarrena. 11:15. Beste pare bat auto egiten baditu, partian bete-betean sartuko da Xuar. Sakera Xuar, eraba konzentratuta. Sake hau ere ona da, eta Landak ezin. Landa bera ere partida guztian oso zentratuta ikusi dugu, bere jokoan, kexu handirik egin gabe, eta orain Botilleroari ere eraba begira, horiek ez dira seinale onak izaten, Botilleroari gehiegi begiratze hori, eta 15 eta 12, eta urduritasun pixka batekin ikusten dut, sake ona zen, baina Landa daukan ezkerrarekin ekartzekoa iruditu zait. Bai, eta bain papera aldau india pixkat ez, leheno ikusi du Iparragirre holaxe, errestok jasotzeko moko zian errestok faiatu ditula, eta guain aldiz pelota aldatu, eta guain errestok faiatzen Landa dabil, eta bai burumakur. Baina langile ikusten da, Xuar sakera. Erresto ona, aukera edukiko du, bolea Ormadikoa. Ongi altura emanez, Ormadikoa ere ikusten da, ez badiozu efekto pixka bat edo ematen ez da asko ateratzen, Zabalerantz. Eskuinera nahita, ongi Landa. Ezkerra, aukera Landak. Ederki, hor besagaingo postura sartzen duenean, tantzan jartzen du Xuar. Ederki zabalduz, ongi Xuar, ongi, eta pilotak da txarra jarri, orain aukera berak, eta Txapazpira. Txapazpira aukera ona zeukan, nekatua ere bai, lan handia egin behar izan du, eta horrelakoetan ez da erraza izaten, asmatzea ikusten dugu, hor, irudietan, nekatu xamar, Xuar, tanto ona jokatu dute. Oso ondo bildu du pelota horietzen bat erresa, baina ze ondo bildu duen. Eta gero, bai, Zabalen bazan zuloa, baina bai, gehiegi ajustatza junda, markatza junda pelota hori. Eta nekatuta. Eta tanto honek uste arnasa emango diola pixkat Landai, eta pentsatzen dut pelota, bai, ointxe aldatu dula, eta ondo torriko zaio. Pilota hau botetsuagoa da, denbora gehiago ematen dio Landari ere, eta besagaingo posturaz jotzeko egokiagoa dela iruditzen zen. Botea handia egiten dionez, postura horretan gehiago aprobetxatzen du Landak. Ea ba, 16 eta 12 markagailuan. Landa sakera. Lauan bote egin, Xuarrentza sake ona da, ongi, altura emanez. Landa bostetik. Xuarrek altura eman, eta pilotaka darraroa izan da. Egia esatea nahi baduzu, niri ez zait buelta emateko eruditu. Neire, hemendik ikusita behintzat, oan berriro ikusiko errekipikapena, baina... parean geratu da hor. Bueno, baina ez du inungo momentun pelota bistaz galdu Landak, eta... Boteare arraro egin dio, ez? Nik uste horti dijoala, bai, pelotak botea pixkat
okerrain oteun eta baina ez nuke esango buelta emateko zanik. Bueno, buelta eman du. Landa ezkerrez. Ñakua ez du asmatu, aukera ederra du. Piparetarekin ere orain ez da gehiegi asmatzen ari Xuar. Ongi altura, emanez. Landa, ongi. Ederki Xuar, orain ezkerrarekin lan hobe egiten. Landa ere oso ongi. Eta azen Ñakua zabalera. Ederra Xuarren tantoa. Eta etzen erraza, Orain ikusiko dugu, irudietan, non zeuzkan hanka jarrita, esango nuke lauterritik botatako Ñakua izan dela, hor ikusiko dugu, atzeagotik, postetik. Azen Ñakua. I edo bizi botatako dejada bat izan da. Oinatz bengoetxea honenak, sinatzeko modukoa izan da, tanto hau. Eta tantoa ez zaio interesatzen gehiegi luzatzea. Xuarri. Bai, Xuar orain ausartago, eta asmatzen ari da, asmatzen. Ea, pilota berriro ere aldatu du, bere pilota hartu du. Sakera Xuar. Sake ona da. Ongi landa, ez du aurrera egin, eskuinez. Hor ez da ari asmatzen Xuar eskuinarekin berea, ederki. Hori bai. Orain aukera ederra, txokoan. Eta ederki utzitakoa izan da. Agian txokoa gora, ez du ezker paretera bota. Ñaku hori, baina txapatik oso gertu eta bote handigirik ez du egin. Bai, eta nik uste gaina bere uneako izan dela pixka erdiratze hoiz, azkenen ezkerra izan ikan, gorputza eskubia bota berri izan du, iritsi da, baina nik uste horregatik izan dela ezin izan du altxa. Hor ikusiko dugu, bai, ederra izan da, hilda utzi du. Bai, eskubiz jarri berri izan du, bai. Artista da, txapa gaineko... Pilotariak dira biak. Gaineko jo botatzen, bai. Pilotariak dira biak. Eta 16 eta 14, bi tantoko aldea. Ez genuen, espero hasieran partida zijoan bezala, buelta hau badakigu noski lauterdikon eta banakakotan edo zer pasalitekela. Baina bueno, eman dio. Partidak izan du bere arriskua, ez dakiz zenbat joan diren, 14 eta 6, 15 esango nuke joan dela, eta hor partidak bazuen arriskoa, baina begira, Xuarrek buelta oraindik ez, baina markagailuan asko hurbiltzea lortu du. Bai, eta 14 esan dezu, baina 16 doa landa, bi aukera izan ditu bere pelota atea eta sakez agintzen jartzeko, baina ez du takada ikin, tanto batin eta berehala berriro Xuarrek iten du tanto, eta bolara oso honen Xuar. Ea orain basakean. Ezker pareta bilatzea oso garrantzitsua. Ezker pareta gehiegi. Ongi landa errestoan, irutik. Eskuinarekin landa. Xuar, erdira pilotaka da. Orain aukera ederra dauka eskuinez. Begira berriro ere zabalera. Eta oso ongi asmatutakoa. Orain gehiago ikusten dugu, Xuar eskuinarekin hartzen duenean lehenengo zatian agian ezkerpareta gehiago bilatzen egonda, ikusten du, hor landak oso ezkerrona daukala eta orain, bueno, eskuineko marra gehiago bilatu nahi horretan asmatzen ari da. Zen erraza hori, landarentzat. Eta bigarren eten aldia landak. Bai, nik uste ja pixka bat leheno igual laino baten sartuta zion, azkenen bestea indarreza izan, defentsa zaudenen burua, bueno, batzutan junitea ez dakizu nogota, baina nik uste lasaitu dela, eta guain zulok eta igual akaso hobeto bilatzen. Egia da golpe hori bizia oso nahi izan da, eskuina topatuz. Eta, bueno, ia hortxe da, tanto bateko aldea. Eta, bueno, aipatu baita ere jendea bildu dela, frontoien. Bai, giro ederra daukagu. Igan ondo pilotalekoan, jende asko, urbilduak gazte asko, ikusten ditugu.
Esango nunik bero honekin eta jendeak etzula gogo asko ikiko frontoien sartzeko, baina abaniko batzuk eta hartu ditu eta etorri dira. Eta lehen komentatu dugu, sailkatze fasean elkarren kontra jokatuak dira, 22 eta 21 irabazi zuen egun hartan Landak, eta lehen biziko zatian ematen zuen, agian partida errazago irabazteko aukera izango zuela, baina partida hau ere ligiako traza berdintxua hartzen ari da. Partida gogorra, 15 eta 16 markagailuan, eta orain jokatzen ari diren moduan, ez dakit zer iruditzen zaizu Miren, nik agian favoritosiago Xuar ikusten dut. Bai dudik gabe, azkeneko takada kontutan hartuta, nik ala esango nuke. Eta 56 minutu partiduk, 16 eta 15, lauterdiko izateko, luze doala, esango nuke. Ederra partidua, gozatzen ari naiz. Sakera Xuar, lauean bote egin, ez da sake ona, ongi Landa. Ederra, pas luzeegia. Luzeegia, pilotakada ederra izan da. Pilotakada ederra izan da, baina orain ikusiko dugu irudietan. Hor efekto moduko bat ere pixka gora. Bai, gora xamar, bai, beti gora jodio eta arriskutsa izaten da lauterdikotan bai. Frontoi honek ere ezaugarri hori badu, Frontixean salida handia duen frontoia da. Eta argi bili beharra dago hemen. Indar pixka bat gehiago eman ezkero segituan pasatzen da lauterdia. Frontoi politia, oso politia jokatutan hau hemen eta gila esan bai kanpotik eta bai barrun jokatzeko ere ongi zaindua baita ere ikusten da. Lan hona bai. egiten dutela. Ariste Muñotarrek. Sake Landak. Xuarrek ongi. Aztertu, baina oitxi. Bai. Begira Ñakua txokoan. Nahiko bigarrenean, ez dakit. Ez, bueno, hemen atzetik niri lehenengoan iruditu zait. Bai, neire ala esango nuke, baina momentu gatik behintzat eta kontutan hartu da Xuarren hankak indartxuk. Bai. Bigarrengoan agian Miren, ez? Ez dugu irudietan ere. Ez nuke esango, ez dakit berriz ikusteko lehenengoan, bai. Aukera dakaun. Begira. Ñakua ederra izan da. Nik lehenengoan esango nuke. Ni bigarrengoan esango nuke. Sakera Landak. Ongi Xuar arrestoan. Landa ezkerrarekin. Desagain horreman egiten du pilotari. Ongi Xuar. Landak gantxoa ona, Xuarrek altura bere buruari. Eta tanto hau ere gogorra, partida oso gogorrari gara ikusten. Landa ezkerrez, Xuar nekatuta ikusten dugu. Landak aukera ederra dauka, bai aprobetxatu ere. Bai aprobetxatu ere, etenaldia eskatzeko momentua dela iruditzen zai Xuarrentzat, eta horrela egingo du. Bere botilleroa lan ona eginez, 3. etenaldia Xuarrentzat. Bai, eta giro politia frontoien ikusten da azkenen Landa jendea ekarri duela frontoira eta giro oso politia. Eta hortxe, indarrak errekuperatu nahien Xuar, biak daude oso nekatuta, baina bai nik zalantze gabe Xuar nekatuko ikusten dut. Nahikoa izan da Miren nik esatea favoritosiago ikusten nuela Xuar, 3 tanto errenkadan egiteko Landak. Bai, eta azkenen atzetik etartze horrek ere baita bat asko nekatzen du, eta beti atzetikan eta... Bai, esaten da askotan hitz egiten da atzetik zoazenean eta inguratzen zarenean edo tanto batera jarri edo emaitza berdin du,
zaiena eginda dagoela iruditzen zaigu askotan, baina ez zaiena Hor harrapatu eta txasten da. pasatzea Bai. izaten da, kasu honetan ez du harrapatu Xuarrek, tanto atera jarri da, baina orain abantaia ona dauka. 3 tantoren faltan, 4 tantoko abantaia. Nahiko nuke partida pixka bat gehiago luzatzea. Gaur ere 20 bana egingo balute, gustora hartuko nuke. Bai, lan zaiak ditu, oain lau, azkenen 19 doa landa, 4 tantoko aldea, ja altura hontan handia da alde hoi, kontutan hartuta esan bezala nekeak azkenen asko pixatzen dula, eta badoa sakean landa, ja zemuzko sakea dan. Sakera landa, ez dio bote hona egin, Erdira. ongi Xuar, altura emanez. Landa, bosterriti Xuar. Ongi, pilotak ere jokatzeko modukoak iruditzen zaizkit, oso pilota politak. Eskuinarekin, orain ere hormadiko egite saiatu da. Ikusita aurreko tantoa Xuarrek oso nekatuta amaitu duela, ez zait oso jokaldi praktikoa iruditu landaren hau 3 terditik. Angulo gehiagirik gabe, esango nuke oraingo honetan, eta oso jokaldi zaila aukeratu duela iruditzen zait. Bai, eta ja esango nuke badala bigarrena ez, lehen hori holaxe azkenen bitu hankak 3 terdin zitun, Oso gorputzan inertzia etzi joan ezkerreko pareta aldea, eta oso zaila, bai, pala zingo balu, ondo. Bai, bai, Baina palaz. ez da kasua hemen, bi pareta botatzeko gorputzan indar Haundi eman oso beharra ibili dago. behar dezu, eta bai, ez oso zaila zen bai. Ederki, 16 eta 19. Hemen ikusten ditugu landaren gurasoak ere urduri, seme animatuz. Askotan barruan ere ez da ederki pasatzen, baina kanpukoek pasatzen dute okerren. Sakera Xuar, sake ederra da. Aukera edukiko du orain. Kanpora. Hortxe eduki du, aukera ederra zuen. Aukera ederra izan da, ongi joan da. Bai. Bila. Piskat, goiti bera junberren piskat zeharka sartu da pelota harta ez dakit. Pelotak Zalit, bai, oida, barruran zain dio, orduan, bai, Pixka bat barruran, zuk esan duzuna. Ikusi da ondo, bai. Bai. Ongi ikusia, miren. Hortxe, ikusiko du nola egin dioen. Bai, ondo jonda baina. Eta azkenen ondo ajustatu beharra du, ondo markatu beharra du, bestela landa bakigu. Kontratak minin lekiokela. Sake ederra, ongi Xuarren nahiko egin du. Nakoa txokoan. Ongi Xuar. Orain ere asko ibili behar tanto honetan Xuarrek. Hormadikoa, hor bai. Efektoa eman ezkero ateratzen da. Bai, eskubiz ikeragarrizko efektua ematen Xuarrek. Ikusi dugu, boleaz eta bipareta egin nahian, bipareta klasiko hori egin nahian, eta hor erdian utzi du askotan, baina orain ederki, efektua ederki eman dio. Oi, Dariok firmatzeko mokoa. Bai, oraingo honetan, Dario sinatuko luke. 17-20. Ea ba. Sakearekin asmatu beharra dauka. Bai sakean eta bai bigarren pilotaka da horretan ere. Bere burua, ez da ikusten kamarata, baina bere burua animatzen Xuar. Handik esperantzak baditu. Hori ez dakit, ona izaten den edo txarra ez dakit, askotan, ez? Zure buruari hitz egite hori. Sakea lauan. Sake ona da. Orain ari da gehien asmatzen sakean, Orain ere aukera ederra. Sake restua txokoan utzi du. Landa horra joan da. Eta orain ere
sake ederra atera du, eta eruditzen zait, aurreko tantoan jo duen gantxo horrek izan duela zer esana, ze txokoan utzi du, agian beldurrez, zabaltzeko lehen kanpora joan zaio, eta landa zuzenean bertara joan da, eta ederki asmatu du, eta azken tantoa, 21-17, landak eskuan du, Bai, eta hanpo sariko txapela. Hori da, azkenen ustezuen aurkarik hor gantxon, igual, konfiantza galdu dezula, ja, landak ere nik uste ja bartzuela prosentimentu. Eta badoa, sakean. Ongi Xuar arrestoan. Xuarrek altura. Ongi landa. Besaganez. Ongi aurrera egin du oraingo honetan landak. Ongi, Ñako ona. Ai, azpira joan da. 22-17. Eta partida ederra ikusi dugu, miren. Gogorra, tanto on asko, egon dira, utxegite batzuk ere bai, normala da. Gehiago hauen adinean. Baina nik uste dut biak ere gustora egoteko finala egin dutela. Oso lehiatua, oso politia kanpotik ikusteko, barrutik nik uste sufrituko zuela. Ia urdueteko partidua izan da. Eta bueno, promesak, maila ona oso bilake. Xuar triste da, baina bueno, mendikan egun batzuta Bai. esperoet. Hobeto xo eta galdu berritan animatu ez da egotea. erraza izaten ondorio horiek ateratzea, beti irabazi nahi izaten du kirolariak, eta galdu berritan esan da bezala beroan egoten da, eta bueno, penaz egongo da, horrela behar du gainera, kirolariak galdutako pena sentitu behar du, inporta zaion seinale, baina gero hitzetza bihar goizean esnatutakoan beste modu batera ikusiko duela. Bueno, zorionak, Jurgi. Aso. Final lehiatua jokatu duzue, ongi jokatutakoa. Lehenengo tantotan iruditu zaigu gogorra, oso gogorra izan dela. Hasieran lehen zati horretan, bueno, zu osoago ikusi zaitugu, tantoa erraz bukatuz, baina gero nahiko lan izan da. Bai, hasiera ondo hasi naiz, baina gero bero handie dau eta Xuar oso ondo ibilia eta nahiko bai naiz eta azkenen pirazio, baina oso gustu. Ederki, esan dugu, finala oso gogorra bero egiten duela ere aipatu duzu. Egindako tanto asko, agian zuk osoago amaitu duzu, fisikoki Xuar nekatuago ikusi dugu partida guztian. Ba, ez da, hasieran ni oso ondo ikusten nintzen, eta gero ez da hitze pasau zaiten, buru juntzai pixkat, eta bukeran ondo neon, fisikamente, eta nik uste horretik irazitela bai. Eharki ba, eskerrik asko, eta orain ospatu txapelaz. Ba, eskerrik asko.
Bueno, Xuar, zer esango dizut ba? Final ederra jokatu duzue, igarondo pilotalekura etorri den jende ere oso gustora geratu da egin duzuen partidarekin, zuk ze ondorio ateratzen dituzu final honenak. Bueno, partida polita izan da, hasieran be hasia ondo, eta jendea hazin da, notatzea Jurgi hemen inguruko hala, eta hoxek nire pixa hasinez jokatzen, eta orduan pixa motibatu nahiz, baina bukaeran ezin. Bueno, esan duguna, lehen zatian agian, batez ere lehen tantoak oso gogorrak izan direla iruditu zaigu, agian bera osoago egonda hasiera horretan, baina gero, bueno, hor momentu kritiko bat egonda 14-6 edo eta esaten genuen agian errenta erabaki horra izango zela, pilota aldatu duzu, nik uste eta asko asmatu duzula pilota aldatuta, sak errematean eta amaieran agian pena hori ez, bi pare bat sak erremate bat kanpora joan zaizu, bestea txokoan utzi duzu, bera zuzenean bertara joan da, eta pena horrekin agian ez? Distantzia ikusita, anaiek esan dit, botatzen hasi behar dut, eta 15 arteola asmatuet, ondo eta zizki gauzak, baina goia Jurgi fisika handia dut, eta tanto ateatzea zaila. Bueno, ba orain galdu berritan ez da erraza izaten, ondorio garbiak egitea, seguro pena daukazula, gainera kirolariak galdutakoan ere pena hori eduki behar du, baina seguro bihar goizean esnatzen zarenean beste modu batean ikusiko duzula. Bueno, a ber, nola ikusten dut. Vale, eskerrik asko, Xuar. Zuri. Venga.
Eta bueno, bigarren partidari ekingo diogu, aurretik Gorriz, Landa, Enaitz Landa, eta Urdinez, Ekain Olano, biak Tolosa klubekoak. Lehen sakea Enaitz Landak aterako du. Sakera Enaitz. Lauan bote egin, sake ona da, ongi Olano errestoan. Lauterritik, Enaitz. Ongi Olanok ezkerparetara sartuz. Ederra pilotaka da, Olanorena. Eskuinez, zaztada ederra, eta ezin izan du Enaitzek pilotaka da hori txapaganean jarri. Eta bueno, hemen aipatzekoa miren, Ekain Olano Tolosa klubetik datorren pilotaria, Enaitz Landa ere bai, eta Olano atzetik atzelaria da. Normalean Lauterrian eta aurlariak ikusten ditugu, batez ere azkeneko fase hauetan, finaletan, baina Olanok lan ederra egin du, aurtengo txapelketan, eta bueno, hemen da, atzelari izan da ere, ikusten da, eskuinez eta orain ere azesake atera duen. Ongi Enaitz. Olano, luze. Ongi Enaitz. Joko klasiko hauek ere. Pilotaka da ona, begira. Haze tanto egin duena Ekainek. Aurrera egin eta atzelaria izanagatik ere haze gantxoa jo duena. Ez da osoikoa atzelaria izaniko alako gantxoa itxeko ala eukitzea. Eta harrituta nago egia esan. Garbi, nagusi da. Kain, hasiera batetik bi huts, baina bai indarrezen hor ze ondo jundan airea bilatzea eta zoragarri hasi da. Sakera Ekain. Ongi errestatu Enaitzek. Olanok ezkerrarekin ere luze jarri. Nagusi da, piloteoan ikusten da. Biziago ibiltzen du pilota orain ere aurrera. Ongi, txokotik txokora. Eta ez du asmatu Enaitzek aukera ederra zuen ba. Orain arte ez ditu aukera asko eduki. Eta orain boleaz txapazpira. 3 eta huts. Bai, ez dakit, igual da berandu habitualako, baina ez zait iruditu aire bila juteko pelota bat, akaso igual gertugo baleo, bain aukera hona zan, baina bai, hor zeharka junda etzan pelota erresa hor airez aprobetxatzeko. Eta atzelaria izanagatik ere ikusten da, ongi mugitzen da kantxan, oso koordinatua da Ekain, eta mugimenduetan ere oso ongi. Sakera Ekain. Sake ona da. Landak, ezkerrez ongi.
Olano luze orain ere, ezker eskubi pilota astintzen, eta txapagainean justu eroritako izan da, askotan pilotakada horiek izaten dira Miren txarrenak, eta Olanok ezin izan du. 3-1, lehenengo tantoa Landarentzat. Bai, hor larribili da, altua da, baitare ekain eta hor, akaso pixkat makurtzoi kostatu zaio, eta bueno, nik uste hasiera baten ikusita behintzat, enaitzek nik uste horrea jo berko lukela ez. Bai. Ekaini Olanoi hankak topatzea, azkenen esan ezu koordinatua, golpe asko, diferente asko azka, baina nik uste defentsan akaso izango dula zulo txomate edo beste. Aipatu, bi pilotari hauek finalerdiak, Landak 22 eta 17 irabazizion behar zanako Otaegiri, eta Olanok berriz beste klubeko Perurenaren aurka jokatu zuen, eta 22 eta 19 irabazi zuen. Biak ere finalerdi gogorrak jokatzetik datoz. Sake ona hau, eta bigarren tantoa. Sake ederra izan dau Miren. Bai, ez da erabat ezkerpaete sartu, baina zuzen horra zijoan. Eta bueno, bi tanto denbora oso gutxin lortu ditu, eta arriskuare erakusten du, enaitzek. Eta beste bat. Hau ekartzekoa zen agian. Bueno, gainera etorri zaio, hoi da. pilotakada hori, ekaini, jan egin du, pilota, eta 3. Eta bueno, Landa merituk azkenen leno sakea zuzen atea du ezkerparite gabe, kaso honetan guain txosta joduik ez dia, erresak, horretzekin lehenengo lurra edo pareta joko zuen, eta beste bat oain diferente sakatzen, oain paretakin, oain gabe, eta nastuz. Sake timin handia egiten hasiera honetan, enaiz Landa. Esan baita ere, enaiz Landa lehenengo partida jokatu duen Jurgi Landaren anaia dela. Lehen partidan Jurgi irabaztea lortu du, ea zer egiten duen enaitzek. Sake hau ere ona, ongi Olano errestoan. Aukera ederra. Oso ongi Olano ezkerrarekin. Bi esku oso libreak dituela esateran indoan, orain ezkerrarekin, ez du asmatu, 5 eta 3 markagailuan. Ikusten da, bi eskuak oso libreak, Olanok, lauterdian kabitzeko ere askotan, hainan libreegiak, Miren? Bai, honek, frontoi oso galantak emango izkio, baina bai, hemen lauterdiako azkenen leku oso txikila da, bi pertsonentzako, talako pelota bizikin oindik eta gehiago. Eta bai, bueno, oso ondo, hasi da, hasi da nagusi, hasi da Landa, baina guain 5 eta 3ko, korrespaldiman hau 5 tanto jarrian damakizki. Eta orain, bigarrena, bi pase egin ditu, bai. Eta lehenengo partidan hasieran tanto on asko ikusi ditugu moduan, partida honetan hutsegiteak gehiago Miren egindakoak baino. Bai, erregulartasun falta. Bai, Landa hasi da txuku, baina bitu bain bisake luze. Eta finaleko urduritasunak izango dira, eta beste luze bat. Ez diak abitzen. Bai, indartxu, etorri dira. Ongi bazkalduta. Bigarren sakera, ekain. Sake ona dau. Ekarri Landak, aukera ederra dauka ekainek. Ezkerrarekin ongi zabaldu, ongi iritsia Landa, boleaz han. Zer eman dioen hor. Txikitu indu pelota. Ekainek. Ez dakit hor kamaran pantailan atzetikan baloratzen dan, baina eman dio galanta. Izugarria, aukera ere bai, baina izugarria eman dio, haze abiaduran atera den pilota hori Landaren
Olanoren eskutik. Bosna markagailuan. Sake ona da, sake ona. Txapagaina justu ezkerrarekin. Zabaldu ongi Landa defentsan. Olano, boleaz, luze. Ezkerrez Landa, ongi. Aurrera egin du Landak, egin beharra dauka, piloteoan. Eta ongi, oso ongi zabaldua Olanok esateran indoan. Eta esan dut, aurrera egin beharra dauka. Landak agian joko klasiko hori Olanori gehiago komeni zaio. Eta Landak orain ikusi du aurrera egin du, baina ez du eskuan ongi sartu eta gero Olanok az ezkerka da, Bai, ez da erresa, baina eskubia dela esango nuke noski. Eta kantxa erdin ezkerrez jarri, indartsu eta zabalera. Ez da osoiko egia esan jokaldi hori ikustea. Ekain sakera. Lauan bote egin, sake ona orain ere. Ongi Landa errestoan. Lan ona egiten ari da errestoa Landa. Eskuinkada bizia, ongi Landa. Olanok eskuinarekin, erdi-erdiko pilota. Hor aurrera egiteko pilota ez ote zuen. Pilota kada bizia eta hor ere min egiten dio, Bai, badaki nunin min, Hor bizi, hanketa, eta atzeak adoan noietan askotan ez da gai defenditzeko. Hemen irudietan ikusiko dugu, agian hankaz ez da oso azkar etorri Olano, lehenago hanka horiek mugitu behar zituen, eta pilota jan egin du. 6 markagailuan. Ea ba orain, Enaitz Esakez zer egiten duen. Ongi Olano errestoan, eskuinarekin aukera ederra dauka. Moztu. Ongi Olano. Enaitzek moztu orain ere, ongi Olano ezkerrez. Beste aukera bat Enaitzek. Ormabikoa. Ongi Olano begira, iritsi eta oso ondo. Haze tanto egin du Landak. Biak ere pilota ederrak harrapatu dituzte. Defentsan oso lan ona egin dute. Aipatzekoa, Olano atzelaria izanik. Nola joan den hor zabalera, Ormabikoa ona izan da. Iritsi bakarrik ez, Iritsi eta efektua zaila, eman bai. eta hor txostan bila junda ez du zorte auki. Asko atera zaio, bai. Errexagatu zaio Landai eta saiatu da, baina ezin eta tanto sopolitia. 7 eta 6 markagailuan. Bueno, eta komentatu dute hemen, Ekain Olano Baikorekin aritzen omen da askotan entrenatzen. Beraz, Baiko enpresak, bueno, badu konfidantza pilotari honengan. Sake Enaitzek, ongi Olano errestoan. Eskuinez, pilotakada ederra, eta ezkerrez kanpora Olanok. Askotan iruditzen zaigu, aurrelari bat atzelari baten aurkari denean aurrean edo gehiago saiatu behar duela, mugimenduetan eta alde batera eta bestera ibili. Ez nuke esango, Enaitz Landa joko hori egiten ari denik, pilota nahiko zuzen darabil, eskuinarekin bizi ematen dio, eta gehiegi arriskatu gabe, 8 eta 6 aurretik. Orain ere botera, Enaitz. Ormabikoa, ongi. Esan dezu eta hortxe, bigarren pelota kadatekan bipareta bota du. Nik uste pixkat atzen ekin nahi dula hasiera batetikan ez, eta iruditzen zaitena da, horreno bate bai frontis erdin zeola Landa, ezkerreko pareta askokin jodu pelotakada bat, gero bestea ezkerrea, esan detena hor, makurtzea nahi du Olano, eta pixkat atzen mantendu, eta bueno, ikusi da guain azkeneko tanto, mintzat. Pixkat igual gehiago muitzen hasi dela, akaso aurreko kuadro hortan, eta iruipena dakat, fisikoki akaso Enaitz, baina azkenen aurrelarik beti ere ohituko gaude mugimendu horietan, eta azkenen atzelaria izanik, naiz eta hasieran igual ondo moldatu, nekea normalen orokorren lehenago etortzen da.
pertsona hauetan. Orduan, irudipena dakate, fisikoki akaso Enaitzek hobeto utziko diola partiduai. Guztiz ados. Eta azkarra doa, partida azkarra. 9-6. Pilotak ere ikusten da. Lehenengo partia kadetek jokatu dute. Pilota hauek biziagoa dira, Beste abiadura batean ateratzen dira. Kontrolatzeko ere zailagoa noski. Sakera Enaitz. Ekainek ezkerrez. Ongi, aukera ederra dauke Enaitzek. Ñakua txokoan, ederki aukera ederra zuen. Sakea ere ez dio gehiegi kendu Ekainek. Eta Ñaku ederra. Bai, beste bat, sakea eta zuzenean errematea eta tanto. Enaitz ere, sake ona da hau. Oso luze, baina ona iruditu zain niri, ona izango zen. Ona iruditu zait. Eskuinez ongi zartatu, beste aukera bat. Orain ere hori, eta txoste egin dio. Zorte ere ez du aldeko Olanok, hasiera honetan. Eta hori, Enaitz ikusten da eskuinarekin hartzen duenean Olanoren ezkerra bilatu nahi du. Eta bueno, mina egiten ari zaio. Bai, asmatzen dabil Landa. Oso tagit buruz. Azkarra dabil izaten bere jokoakin. Sakea, orain bai, erresto ona. Boleaz, ormaiko aukera ederra du Ekainek. Eskuinarekin eman, eta hor min gehiago egin beharra dauka Ekainek. Boleaz ongi luze, bolea oso naturala dauka Ekainek. Ezkerrarekin. Azpira. Nahiko lan izaten ari da, ezker horma horretan. Ekain. Jada galdutako batzuk baditu. Horra aurrera egin du. Bai, igual atzea iteko pelota bazan. Bai, ez da erraza izaten, Lauterriko joko ero honetan, behin aurrera egitea pentsatzen baduzu, ez da denborarik egoten gero atzera egiteko, eta kasu honetan hori pasa zaio. Atzein ezkio gaina, eutxi ezkio ere aukerak gautziko dezion, eta bai batzutan. Sakera Enaitz, sake hona dau ere. Kainek eraman, aukera ederra. Eskuinarekin bizi, oso pilotaka da ona. Oso pilotaka da ona Enaitzek. Eta Enaitzek egiten duen jokaldi oro abiaduraz. Orain ere pasa egin du. Sakera Enaitz. Ekainek eskuinarekin, erresto ona. Enaitz ezkerrarekin. Ez du aprobetxata, aukera ederra du Ekainek. Rumadikoa tanto. Ederra. Aukera ederra zuen eta baita aprobetxatu ere miren. Bai, ikusten da ahara badula. Jokaldik iteko, leheno ezker gantxo, bipareta, mozture bikain iteu. Eta bai, harrigarria. Bai, ezin dio Landak, ezin dio aukerak ikutzi, ze azkar asko bukatzen du Olanok. Ekain sakera, ea ba, asmatu beharra dauka sakearekin. Sake ona da hau, sake oso ona. Sake ikusten da, ez da abiadura handiz joaten, igartzen da, ez dela aurrelaria, eta ez daukala konfidantza asko sakera joateko bide horretan, baina oso beso bizia dauka, eta erraz ateratzen du pilota. Bai, nik uste hain, besaluzeare bada, naiz eta movimentuak igualak aso motelago gizan. Orain ere sake ona, aukera ederra Ekainek. Ez du aprobetxatu hor, Ormaikoa Enaitzek, Ekainek. Eta azpira Enaitzek.
ekartzeko pilota izan dela Bai, iruditu iruditu zait berriro bipareta bat botatzea juntzaiola. Bai, Baina eustera joan dela bai. esango nukenik, ez dakitea, Berriz. orain ikusiko dugu. Hortxe guain botadun bezalako bat. Ez du ezker pareta bilatu. Ez dakit. Iruditu Zer nahi esan? iripena da, azkeneko pelotak antzeko Nik gestua. esango nuke iruditu zait, ustera baina- joan dela, altura ematea. Bueno, ez dugu sekula jakingo, gero galdetuko diogu. Gaur ez geha adostasun bat iritsiko, Ederra! Haze sake ekangek. Horain ere, ez da biadura handian joan, baina ez dauka beharra hundirik, beso horrekin bizi atera du. Songi eta ezkerpareta ere ongi bilatzen, Bai, askotan abiadurak baino, abiadurak asko balio du, baino pelota kokapenak askotan gehiago. Eta beste bat. 11-13 etenaldia, eskatuko duela iruditzen zait. Enaitzek. Eta bueno, lehenengo partidan iztuetaren kamisetarekin dagoena, orain Ekain Olanoren botiero lanak egiten ari dena, Landarenak egiten aritu da, Jurgirenak, eta orain Jurgi ikusten dugu, bere anaierenak egiten, beraz, lehenengo partidan batera egon dira, baina orain aurkari dira, bi botieroak. Bai. Kuriosoa, baina bueno. Biak klub berdinekoa izanik, Hoi agian. da, danak klub berdinekok, azkenen akaso enaitz, familiekin dau, eta Ekain laguntzen gehatu da, botillera. Aita ere baina orain. Landak ez du aholku faltarik. Eta partida azkarra doa. Partida azkarra, sakea ere bere garrantzia izaten ari da. Pilotak ere nahiko biziak direla iruditzen zaizkit. Agian bizitasun horrek edo bai, eta sakearekin tanto asko lortzen. Bai Ekain eta bai Enaiz Landa ere. Ekain Olano sakera. Botea lauan egin. Orain ere pasa luzeegia. Nik uste dut kezka hori baduela, horrelako mutila izan da, horrelako besoak bostan aurretik bote egitea ere kostatzen ari zaiola, esango nuke, ez da seinale txarra izaten hori, seinale okerragoa izaten da hirua ezin pasa ibiltzea. Guri askotan hori pasatzen zitzaigun. Sakera, orain erdi-erdiko sakea, ongi Enaiz, altura emanez, airera Ekain, aukera ederra orain Enaitzek. Luze paretera, ongi Ekain, bolea azpipareta, azpira, hor pixka bat heldu dio, bolea horri, ez dakit oso garbia izan ote den. Ez dakit, baino tanto lortu nahi du aldan azkarren, ez dakit horri balak aso ezkerrez jarrita erresagoazun, zabaltzeko, garbia izan da, etzian lan erresak. Lehenengo partidan komentatu duguna, iruditzen zait, frontoi honen ezaugarriak hormabiko ateratzen da, baina efekto pixka bat ematen badiozu. Pipareta klasiko hori ez da erreza hemen sartzen. Sake ederra orain ere. Eta asko sakatzen, 13 markagailuan. Bai, eskua sartzeko ez du tartik euki sartu indu, baina bazpare atzamarrak zabalduta, eskua zabalduta, minik ez hartzeko. Asko sakatzen, bai. Eta amairuna? Amairuna, bai, orain ere Ados. hori esan behar nuen, ematen zuen agian Enaiz Landak alde erabaki horra hartzezakela hor, tanto batzuetan, baina oso ongi, eman dio Ekainek buelta. Sakera Ekain. Sake hau luzeegia. Ezin du frontixen altura gehiagikin atea, ze ez du txapatik oso urruti ateatzen sakea, baina dakan alakin dakan palanka horrekin Bai, nik uste ezin du dut, asko altxa.
bere helburua norabide egokia eman eta nolabait 3 eta 5 horreta sartzea dela. Orain ezker horma gehiegirekin sakea ongi landa errestoan. Ekain. Ongi Enaitzek, aurrera Ekainek. Aukera ederra du. Ongi ezker horman oso ongi. Oso ongi sartu du. Ze garrantzi duen ezkerreko pareta topatzea. Bai. Reskuinarekin oso aurrean kokatua zegoen Enaitz eta lehen komentatu dugu behin aurrera egin ezkero atzera egitea zaila izaten dela. Begira ze ederki, Hankak oso ongi jarri ditu eta ezker horman ze ongi sartu duen. Eta 14 eta 13 aurretik Ekain orain. Sake ona orain ere. Orain ere, sake oso ona eta asko asmatzen, Iruditzen zain miren, saiatu behar lukela, Enaitzek agian, sakeren batean itxura egiten edo aurrera joateko, naiz eta gero ez joan, behintzat Ekaini zalantzan batzuk sartuz, asko asmatzen ari da, Ekain sakearekin. Bai, baina, imaginatzen ez betiko, azkene pelota inbizia torrela askotan, beldurra ez. Kasi izan liteke, baina era bat ados, Zez aldatu berko lukez, hemin handia izai egiten sakez. Ekain sakera. Bada, esan bez, Bai, begira, zegin dut eta badu aurrera. Eta ez da arrexa, etzen aukera txarra, ez zait iruditu aurrera eginda aukera txarra zenik abiadura handian etorri da hori, bai? Orain ikusiko dugu. Akaso igual guaindik konfiantza falta Bai, hor izango du, ez dakit. Ezkerrez junda, eskubiz jarri berri izan agian du. sotan manoz aukera hobea izango zen, oso azpitik hartu baitu boleaz. Tenaldia, bigarren etenaldia eskatuko du. Ongi eskatutakoa, iruditzen zait, etenaldia hau ere. Hor ikusiko dugu, sakea. Eta iruditzen zait, hor bolea beharren sotamanoz aukera hobea izango zuela. Bueno, 16 eta 13. Ez da gizen basak egin dizkion, baina 6-7 bai. Asko, bai. Eta hasieran Olano hasi da aurretik, landak buelta eman dio. Nik esaten, gaina esan dut ez fisikoki akaso Ekain jetxiko tezan, baina, karo, hainbeste sake sartuz, ez dio nekatzeko denbora eman eta rekuperatzeko denborare badu. Eta, bai, nahiko parekatua ba. Elkarre min asko egiten, sake hartzen duenak, abantaia hori ongi ari da aprobetxatzen. Hemen dira pilotariak berriro ere, lanerako prest. Ekain sakera. Orain ere sake ona. Tximista bezala ateratzen zaio eskutik. Asko sakatzen. Asko. Bai, nagusi da saken, Enaitzek ez du sake txarra, baino Ekainena, bai, beste abedero bat. Bai, abiadura eta norabidea. Norabidea batez, bai. Gea da, sake asko atera ditu hor ezker hormari itxatxita, eskurik kasi ezin sartuz. Orain aukera hobe eduko restatzeko, baina bai, akaso eusteko moduko abazan. Bai. Ikusita aurretiz ze sake atera dizkion, hau ekartzeko modukoa izan dela iruditu zaigu. Hor, 7 hankak zituela errestatu du, sekula ez dira lan errezak izaten horiek, baina ekartzeko sakea zen bai. Eta 18 eta 13, tanto egin beharra dauka Enaitzek, sake ona orain ere.
Ongi, oso Hau bai. ongi errestoa. Ekain, luze. Landa, altura emanez. Bolea oso ona, Kainek. Ongi hankak bilatuz. Aurrera Ekain, ez du asmatu. Hor, ez da Enaitzek ere. Aukera ederra dauka. Eta ezin. Enaitzek eduki ditu, pare hor ere ezkerrarekin ikusten dugu. Eskubiko marra bilatzeko aukerak izan ditu, baina eskura bota dio, eta bolea zeman egiten dio Ekainek. 19-13. Bai, eta Enaiz estabil asmatzen ez. Eta Ekainen abiadurak ez dio laguntzen. Sakea ezker horma askorekin, ongi errestatu. Bueno, 14 lortu du. Jendea ere armaietan, landatarrek ekarri dute, beraien afizioa, eta hauek landak tanto egiten duen bakoitzean, tanto ospatuz. Bai, eta aipatzeko ez, baina arte ez dugu esan, baina dazkau 3 final eta 6 pelotari, eta 6 pelotaritatik 3 Tolosa klubekok. Eta bai, nik uste Tolosa klubetik ekarri duela, azkenen 3 pelotari izan da, kuadria majoa, frontoia gaur. Sakera Enaitz, asmatu beharra dauka sakean. Osongi errestoan Ekain. Landa, pilota kada bizia. Pilota hau azkarragoa dela iruditzen zait. Landak ateratzen duen pilota hau. Nik uste dut Olanok ere momentu askotan jartzeko arazo handiago dituela honekin. Eta ederki, aukera ederra zuen, baina eskuinarekin oso ongi sartu du ezker horban. Hoi luzegi ezotezi joan, pelota hori. Bai, izan liteke. Bai. Orain ikusiko dugu. Hankak hor. Hortxe izango zen. Bueno, 15-19. Pilota honekin, Enaitzek min gehiago egiten diola iruditzen zait. Pilota gainera etortzen zaio Ekaini askotan. Sake ona da. Sake ona da. 16-19. Bi pilotariak ere beraien sakea oso ongi aprobetxatzen ari dira. Bai, ikusten da zer pasalitekela, sake atatzen duen momentun, gauza asko aldatzen da. Sakera Enaitz. Hau ere sake oso ona. Ekarri nahiko egin du Ekainek. Eta begira, lehen ere komentatu dugu, gaizki jotako pilotakada horiek askotan, gero lurrean, estraino txikiren bat egiten dute eta oraingoan ia boterik ez dio egin. Bai, atzamarrakin jotzen dezu momentu hor gero efekto, raro bat hartzen du, ez dakizu noa ateako da, eta bitu oso bote txarrein dio. Txarra eta txikia, gehatu inda. Eta 26. Oso ondo etorri zaio tanto hau. Bai, Olanoi. bai. Ea sakearekin asmatzen duen orain. Sake hau ezkerpareta askorekin luzeegia. Ea ba orain bigarren sakea. Lehen ere nahiko, bueno, ez da indar handiarekin ematera joaten sakean eta orain bigarren sakean zetirutzen asko arriskatuko duenik. Begira, sake ona. Ongi Enaitz errestoan. Hor bizi Enaitz. Ongi. Hor abiadura zematen dionean, Olanok ere baditu, zailtasunak.
pilota gainera etortzen zaio, horri gartzen da, agian mugimendu horietan, eta atzelaria dela orain ikusiko dugu, ezkerrarekin bizi eman dio. Bai, eta askotan nahi ikusten, erdi Bai. hiru inguru horta botatzen du bizi, eta Bai, hor ezkerrarekin jartzen da, eta ez du eskuan sartzen. Enai sakera, ea ba. Sake ona, kainek ongi errestuan ekain. Naitze luze. Ekainek nora. Ezkerrarekin kanpora. Bada tentsioa hemen, miren. Bai. Hor pareta jodu. Hemen atzean dauzkagu. Bai. Enaitz eta Jurgi Landaren aitonamonak. Hauek ere sofritzen. Sakea ona da. Aurrera egiteko aukera eduki du. Ez du, ormaiko ona, ongi oso ongi, eta bere buruari denbora emanez. Pilotaka da ona enaitzek. Horrera izalezak aukera baina ez. Joko klasikoan. Begira. Aukera ederra ekainek. Eskuinez. Astindu. Ongi zabaldu du ekainek. Oso ongi zabaldu du. Eta egia da, enaitzeko oraindik aurrera esango nuke sake errematean eta aukera eduki duenean eta ez du gehiegi aurrera egin. Ez dakit atzelari baten kontra arituta oraindik gehiago iruditzen zait. Aurrera gehiago egin beharko lukela, baina finala tentsio handia eta ez da erraza izaten, Tentsio handia dagoen momentuetan arriskatzea, aurrera egite hori. Eta 21 eta 18. Azken sake izango ote da ekainena. Ez ba. Sakea. Txalo gindar gehiagi eman die. Oso luzea, guain arteko sake luzena esan nuke. Bosterdi ere pasa du. Berri bere txalo zaparra da. Eta orain, azkeneko tanto hau arraroa izan da. Iruditu zen momentu batean motz gelditu behartzuela, baina ez. 22 eta 18, ekain Olano, Anpo sariaren txapelduna. Bueno, miren, zer iruditu zaizu partida? Bueno, kanpotik ikusteko, egia da, igual, lehenengo partida estugoa izan dela, edo, bueno, tanto bakoitzen pelotak da gehiago ondiala. Baina, bueno, esan dezuna lehen, osakez tanto asko, eta bueno, gogorra, agian, esan bezala, ez? Laburragoa partida, baina, bueno, ondo, merezimendu oso zirabazitako partida, Olanok. Bueno, zorionak ekain. Bueno, partida agian ez da ikusgarriena izan, sakez biok ere elkarri min handia egin diozue, agian zuk egixiago asmatu duzu. Bai, gehien bat, mine sakez indiot, gero jokunda behar gehiago zan. Atzeatu jeziten da gero nik alduta egin ez tarteka. Bueno, harritu gaitu egia esan, bueno, sakera joaten zinenean ez zara abiadura handian joaten, baina bueno, eskuin oso bizia daukazu eta atzelaria izateko ikeragarri ondo sakatu duzu. Sake asko, Dario honenak firmatzeko modukoak izango ziren. Bai, bueno, sakez, bai, asmatut gehiena. Gaur. Ongi ospatu orain, ekain, eta hori da, txapelduna zara eta txapelarekin oraindik hobeto ospatuko duzu. Zorionak. Eskerrik asko.
Bueno, enaitz. Behin finalera etorrita denok irabazi nahi izaten duzue, sakez asko asmatu du Ekainek, eta nik uste horre egon dela bion arteko diferentzia. Bai, hasi ondo ingea, baino Ekainek sakez eta asko eman dio. Da, eman dokotan mina hundien di gero pelota biziez euken. Mina hundien dit, asko jokatu eta, bueno, zorion du besteik ez. Bai, iruditu zaigu agian momenturen batean, eta gehiago Ekain atzelaria izanez, sake errematean edo gehiago agian saiatu behartzen nuela, ez da erraza, Ekainek gainera abiadura handia ematen die bere pilotakadei. Zuk zer konklusio ateratzen duzu partida honea, zer ondorio ateratzen duzu? Bueno, behatzelari esan da nik uste gehiago arrieska barko nola gehiago errematea jun, baina partidun finala eta nerbioketa eta boteak gehiago jokadet, eta nik uste izango zela gehiago airea eta junezkio, igual gehixio peleau, baina saizutena berak asko jokatu eta hoixe, zorion du besteik ez. Bueno, orain pena izango duzu, baina txapelketa ederra egin duzu, ez da edozein finalera iristen, bi ailegatu zarete, eta bueno, alde horretatik zorionak ez dizute emango, baina bueno, gustora egoteko moduan zaude. Bai, bueno, txapeletakin gustoa, bide politia indet, main galduta pena, baina bueno, aurrera segi behar. Oidek, bueno ba, venga, egongo atxok, aio!
Ibarrak aterako du lehen sakea. Lehen aipatu bezala, oso garrantzitsua izaten da askotan, sakea tokatu, takada txiki bat egin, eta oraindik gehiago finaletan, ez? Azkenean urduritasuna dagoenean, aurretik ikustea, 3 eta huts, 4 eta huts, lasaitasun pixka bat ematen dizu horrek, eta ea sakea aprobetxatzen duen. Badoa, lehen sakea ateratzea Ibon Ibarra. Eraba konzentratuta. Botea lauan egin. Irutik, eskuinarekin, bizi, hanketara. Ongi Julen. Ederra pilotaka da Ibonek, bai. Oso ongi sartu du. Ezker paretean. Ibon Ibarrak pilotaka da. Aipatu, Armaolea 22-19 irabazteti dator, bere finalerdia Tolosako iraetaren aurka. Ibarra berriz, astelena pilotalekoan jokatu zuen, Lapkeko egigurenen aurka, eta 22 eta 12 irabazi zuen. Final orekatua, espero dugu, Miren. Bai, aber ala dan, ez dakit hauek ligan elkarren kontra jokatu zuen, ez dakigu Ez zuten jokatu. Ez zuen jokatu. hauek. Ondo, lehenengo jardunaldia, lehenengo partida, aber politietxe da, eta hasiera ona izan du Ibonek, ia pareta pelotaka dauztik ezkerreko pareta topatuz, hau ere bai, eta hasiera oso ona. Txokoan, ongi oso Julen altura emanez, barra boleaz, Julen, ez du gozatu, ez da Ibonek ere, txapara joan zaio pilotaka da hori, horri izan du, bigarren pilotaka da horretan aukera Ibonek, ez du gehiegi asmatu, eta bueno, ez da tanto ona izan. Ez, baina bai, nahiko utxa hundia, hor bizi zetorren pelota, baina etzan Bai, horrere. etzan faiatzeko modukoa. Bana. Julen sakera. Ea ba, ikusiko dugu pilotetan ere alderik badagoen. Lauan bote egin, luze egia, bai, luze egia. Larri, baina bai. Eta bigarren partidarekin alderatuz, sentsazio ematen du, hau afizionatuen finala da, pilotak ere pixu gehiagokoak dira, eta igartzen da, frontixetik agian gutxiago ateratzen dira, baina karga handiago hartzen dute atzetik errestatzerako garaian. Sake ona, ongi Ibon, boleaz Julen, oso ona bole hau. Ezkerrarekin oso ongi. Ongi Ibon, bere buruari denbora emanez. Ongi orain ere, boleaz Julen. Tanto ona jokatzen ari dira. Ibon, aurrera Julenek. Boleaz, ez du asmatu. Moztu. Aukera ederra du. Boleaz luze ederra. Ederra Ibonen pilotaka da hau. Tanto ona izan da, oso bizi jokatua. Eta azkenean, amaiera ederra eman dio Ibonek. Oain arteko luzena esango nuke, hortxe biliko da, bai, horrezkerrez hasea jartzen, baina eskubiz. Bai, begira, Aso azkar kolokatu da ondo, eta zartada galanta. Ederra tanto. Zuzena. Sakera, Ibon. Eraba konzentratuta.
Botea lauan egin. Eta ekartzeko sakea izan da hau, eskuinarekin ez zuen, ezer, sake horrek. Bai, pareta gehiegikin atea du sakea, eta bai, ez du ondo sartu eskun pelota. Begira, eta orain ere irudietan ikusten dugu, Ibonek sakea ateratzerako garaian fijatzen bazara oso eskuinetik ateratzen du, botea eskuineko txaparen ondoan egiten du, hori iruditzen zait, ondoren norabidea eman eta ezker horma jotzen duenean bera egiteko egiten duela. Zenbat eta eskubiagotik atera, norabidea eman ezkero eta ezker pareta ikutsu eta bera egiten baitu. Orain ikusiko dugu. Sake ederra ikusi da, begira. Begira ikusi da, sakea aipatzen genuena, eskuinarekin oso norabide ona eman dio, ezker pareta jo eta ezin eskuri sartu. Juleni eskua sartzeko ia denborek ez du eman, gaina nahiko labur atea du eta atzen zeon eta denborek ez. Ez da aukerarik ere, horrela sakatzen badu. Arazo handiak izango ditu Julenek partidan. 4 markagailuan. Lau tanto ditu Ibarrak, 2 sakez eginda, boleaz bat, eta lehenengo tantoa eskuinarekin, bizi ezker horma sartuta. Sakera doa, Ibarra. Orain ere sake ona, ederki Julen errestoan. Azze boleak da, bai, aurrera ongi egin du, eta azpira oso ongi joan da, eta aukera ederra zuen, baina txapazpira joan zaio. Bai, beroketan fijatu naiz, eta biak atxudiak gantxo asko sartzen, eta bata bestia baino hobia, izan dira beroketan bota dituenak, baina partidun asuntoa asko aldatzen da, hortxe zuen. Ez hainbeste, ajustau gaberen ikuste abiadurakin bakarrikan tanto erdia edo gehiago da zala, baina bai, txapa bera. Kostako zaio hau baino aukera hobea bilatzea. Ea ba, Julen Armaoleak sakearekin asmatzen duen. Badoa sakera. Lauan bote egin, sake ona da, ongi bon, baina gora. Ongi eutxi dio sakeari, askota zailtasun handiena horre egoten da, horratzetik errestatzerako garaian eskuan ondo sartzen eta eusten, baina gora joan zaio. 3 eta 4. Baita esan dezunaren, oain nagusi mailan pelotak astunagok dira, eta eskun ondo sartu du, baina, bigarren partiduna hasiera nahiko antzeko, esango nuke sakez tanto asko, errestone akaso eusteko dian pelotak ere oitan faio asko, eta aber pixka luzatzen dijoaztin tanto hauek. Sakera Julen, sake ona hau ere, ongi bon. Aukera ona du, luze eta ona. Bai, utzi egin du Ibonek, baina argia izan da. Bolea sartzeko ere daukan bolearekin ez zuen aukera txarra, garbi ikusiko zuen, kanporazioala, baina bai, altura askokin eman diota, bai, nire hasieran pentsatu dute, kanpo jungoa zala, baina ez, garbi ikusten da. Garbi barrun. Ongi oraingo honetan epailea. Bai, kantxa barro baino sartuta. Launa, Julen sakera. Ibonek orain ere gora. Bai, aurrekon tankera, oso ondo sartu du eskun hauri, baina ez indarrek ezin lortu dabil, erreston. Eta 5 eta 4, aurretik lehenengo aldiz, Julen. Sakeak ez zeuken, misterio handirik, ederki heldu dio, baina gora. Hala ere, seinale hobea izaten da, miren, azpira joatea baino seinale hobea izaten da, goiko toldo aukitzea. Dudi gabe. Sakera Julen, 4an bote egin. Baina ere ezker pareta gehiagirekin, ongi Ibon errestoan.
Ezkerrez luze. Ezkerrarekin jeitsi, Ibon eskuinez. Bizi darabil eskuinez Ibonek. Ezkerrarekin oso ongi ireki. Tanto ona jokatzen. Oraingo honetan. Ibonek eskuinez bizi, oso ongi aurrera doa, ederki. Amaoleak altura eman. Ormadikoa ez da gehiegi zabaleratu, Julenek ere ez dio zerra hondirik egin. Orain ere bere burua saldu du. Kanto gogorra. Bolea zongi, Ibonek eutxi, ordu. Ederra. Ederra pilotakara. Hor, lehenengo tantoak, lehenengo pilotakadak oso ongi jokatuak izan direla iruditu zait. Gero biak ere nahiko arazo izan dituzte, hor aurreko joko horretan, baina amaiera ederra eman dio Julenek. Bai, akaso ez du hainbeste hainundu markatu ez, pelotak erdin asko gehatu dira, baina bueno, pauso desente mamerre izan ditue. Eta nekatuta, tatxeena. Lehenengo atxedena. Bai, partida honetan ere orain ez du, bero handirik egiten, orain ederki daude, etorri garenean askoz bero handiago egiten zuen, baina iruditzen zait partida honetan ere fisikoak izango duela, zer esana. Era bat, eta bueno, partida lehiatua, hasi bezalaxe bukatzen duen. Eta, bueno, bai, freskatu du, baina, bueno, azkenen hainbesteko berok, atzetik egun hauetan hainbesteko berok, gaur egun guztin berok ideu, naiz eta ben freskatu nik uste, azkerren horrek baita faktura pasatzen dula, Julen da egoneko kantxan. Atzeti dator, Ibon. Zer dipatxetan? Bai, beroketatik, beroketatik ikusi dugu izarri batean Ibon. Ea ba, orain goz esan, iruditz agian, Ibonek bere pilotakadei bizitasun handiago ematen die, eskuinarekin batez ere, ikusten da Julenek besagain hartzen duena ezkerrarekin eta ongi kolokatzen duela pilota, baina agian galdutako gehiago Ibonek. Sakera Julen. Eta motzegia. Askotan ikusten ditugu horrelako gauzak etenalditik bueltan. Eta orain arte, saketik Julen naiz eta pare bat antu egin dituen, ez da asmatzen ari. Ez, bai asko ezker pareta asko genate ditu, hau aldiz. Bai, norabide ona eman dio, baina laburre gehatu zaio. Oso laburre, Bai, oso, bai, tarte handia. Eta, bueno, garrantzitsua da lauterdin sakeakin asmatzea. Eta aldiz, Ibon hortan ikuste zuzenago da biela. Okar espaldiman hau pelota aldatu du. Bere pilota atera du bai. Sakera Ibon. Eta laburregia berak ere. Laburregia, arriskatzen ari dira biak sakearekin. Horre ikusiko dugu. Botea ongi egin dio, baina oso labur. Hau ere, biterdia, ez dakit pasa duen, baina bi... Hortxe ibiliko zen. Bi sake hauek oso laburrak izan dira. Hai. Bueno, 7 eta 5. Ea ba, bi pilotaria pixka bat azkeneko tanto eta trake xamar ikusten ditut. Bai, oparik itean elkarri, bai. Ea sartzen diren. Julen sakera, orain ez du gehiagei arriskatuko. Nahiko sake hona da. Ongi arrestoan. Orain ere luze Julenek. Airera joaten denean, luze jartzen ari da pilota. Ibonek aukera ederra dauka. Moztu, txokora.
ongi Julen. Aukera hobea oraindik. Orain ere txokoan. Amaitu beharra dauka Ibonek, txokora berriro ere. Eta ederki. Tantoa ongi landu du. Iruditzen zait aukeraren bat eduki duela Ormadikoa jotzeko. Julenek ezker hor txokoan itxoiten zion. Pilotakada gehienetan eta hor gantxoa ez da agian ongi jodagoa izan, baina bueno, engainatu du eta eskotan esaten duguna asko balio du horra aurrera joateak. Eta aipatzekoa Julenen defentsa hor txokon, lehen esan dut, kaso patean atzetik abiodura ez da hainbeste baloratzen, baino oso bizkor zetorren, eta hor 3 pelotakada oso zail jaso ditu, eta bai, laugarrena edo zabaldu du pixkat, eta tanto. Ezkerrona dauka Julenek. Oso ona, konfiantza asko. Sakera Ibon. Sake ona da, ongi Julen, ezkerrarekin lan ona egiten. Orain ere txokora, Ibonek. Eta pilota ez zuen ematen, tanto egiteko pilotakada behar zuenik, baina uste baino gainerago etorri zaio pilotakada hori, orain ikusiko dugu, zuen ematen agian, eta azkereko momentuan gainera etorri zaio, eta mugimenduetan eta agian lehenago mugitu beharrekoa zen, eta 7 markagailuan. Aurreko 2 partidak ere bete-betekoak izan ditugu, oreka handia egon da markagailuan, amaieran 2 partidak ere, bueno, pixka bat alde batera joan dira, bestela esan duguna. Emaitza oso berdintxua izan da, eta orain ere ematen du partida oso gogorra eta lehiatua izango dela. Sakera Ibon. Sake ederra da, ongi, oso ongi Julen errestoan. Bolea ederra Ibonek. Aukera ederra du. Moztu. Ongi Julen. Beste aukera bat Ibonek. Ederra, eman dio, oso ongi Julen. Hor ikusten dugu, aukera badauka pixka bat zabaltzeko pilotakada horiek. Orain tanto egin dio, baina iruditzen zait, bueno, Ibonek eixego saiatu beharko lukela, edo Ormadikoarekin, edo eskuineko marra bilatzen, azken tantoetan Julenek bertan itxaroten baitio. Orain ere ikusiko dugu, gero gainera etorri zaio, hor oso gainera etorri zaio, pilotakada hori. Nik uste dut estrategia akaso pixka bat aldatu dula, ikusi du, azkeneko tantotan ikusi du, indarrez ari dela, eta akaso ez dakite iruditze zaite, nahi dula indarrez atea, Ibonek argi eta garbi indar gehiago du, Julenek baino, eta nik uste hortik nahi dela pixka bat atakatzen ez, egia da, nuski lauterdi da, eta bueno, zulok eta topatzea garrantzitsua da, baina bueno, fisikoki indartsugo dau, eta bueno, ez daite ez dara aukera txarra iruditzen, nik uste segurugo, igual akaso di joala hortikan, azkenan organtxon bate faiatu du, aurren igual ez da bilain fin, eta erabaki du, seguru juta, indartsu, hor bai, armaola baino gehiago ikusten da bintzat hemen kanpotikan, eta bueno, ja bi tanto oso antzeko lortu ditu jarraian. Bai, joko praktiko egiten. Hori da. 8 eta 7 markagailuan. Komentatu duguna, jokoan gehiago da Ibon, baina 8 eta 7, eta askotan zu gehiago zarenean ez duzunean, ez baduzu aprobetxatzen, besteak sake hartu eta 2 minututan takada ederra egiteko aukera izaten du. Ibon sakera. Lauan bote egin. Sake eskuinarekin, Julenek ongi. Ibon, orain ere ezkerpareta diatuz. Eta ederra zen, pilotakada ederra izan da hau, bizi jotakoa.
eta bai, abiaduraz gehiago da, horrari zaio, min egiten. Eta 9 eta 7 markada joan. Bai, eta beste bat, 3. jarraian, tantoa ia berdin lortutakoa, hor, golpe txarra hartu du. Bai, ez dira ederra izaten, Julenek. golpe horiek, eta orain gainera sakea errestatu behar. Ibon Ibarra, eraba konzentratuta. Behatzetakoa kongin jarri. Arnasa hartu eta badoa sakera. Lauan bote egin. Ezkerror maskorekin sake hau. Ongi Julen arrestoan. Julenek eskuinez, luze, ederki, orain ere oso pilotaka da ona jo du eskuinarekin. Ezkerrorman mina handia egiten ari zaio, orain egia da hor pilota ez dela oso natural atera ez, zerbait jo du. Bai, nik uste baino, txost pilatzea junda, eta betikoa, ez dakizu ezkerreko pareta, olurra joko lehenago, eta olako abiaduran datorrenen pelota, batea o bestea inbarrakazu, eta ea sortea dakazun edo ez, eta ez zaio ondo etorri. Aipatu duguna, sakearekin jadakero bigarren pilotaka da hori ona hartzen du, eta joko praktikoa egiten eskuinarekin, bueno, alik eta indartxoen jotzen du, ezkerpareta bilatuz, eta hor mina handia egiten ari zaio. 10 eta 7. Eta lehenoko egoera berdina, akaso ez, armauleak zerbait aldatu beharko luke. Luzeegia, orain. Baina aire bila jutea ez da erresa, sakean. Oso eroso dabil, Ibon. Hemen ez dago sekreturik. Sakea besteak daukanean alik eta gehien sofritu, nolabait tantoa egin, eta gero zuk sakea daukazunean hor egin behar izaten da, takada, hor lehenengo sake horrek aginte makila ematen dizu, eta hori aprobetxatu behar da. Ibon sakera. Salto egin, eraba sartuta ikusten da partidan. Lauan bote, sake hona da, ongi Julen. Boleaz luze orain ere. Horrari zaio, eraba txokoan. Orain ere, bai, Zabala, aukera handia dauka Zabalean, baina eraba txokora eta txokolari da. Orain ere bolea ederra. Beste aukera bat, oso ongi sartu ezkerparetan, ongi Julen. Manez, oso ongi Julen, baina erabat defentsa lanetan. Orain dauka aukera, ez du aprobetxatu, eta ederki Julen. 11 eta 7, eta etenaldia eskatuko du Julen armauleak. Gusten da, eskuinez abiadura handia ematen ari da, pilotari. Bai boleaz, eta bai bote sartzen duenean. Beti ere ezkerrorma hori bilatu nahian, horre eduki du, Julenek aukera txotxiki bat, ez du aprobetxatu. Baina betikoa hor defentsan zabiltzanean, aipatzeko berriro, armaolean defentsa, ikaragarria, baina bai, azkenen defentsan zabiltzanen aukerako bat etortze zaizunen askotan oso zaila da, lehenengotik asmatzia. Hori da. Eta hoxe pasa zaio. Eta ezinen, arrastaka. Nekatzene bai, ikusten dut. Ematen bat nekatu ita, baina, bueno, kasu honetan defentsane eskubi ezkerre badabil. Saiatzen dabil eskubiko Zabaleko arrastoi topatzen aukera dakanetan, pixka bat igual muitu arazteko Ibarra, baina Ibarra jun, eta naiz eta pixkat muitu galantak askatzen dabil, eta oso ondo. Bai, nagusi da, orain Ibarra, nagusi da. Ibarra atzealdean dau. Haize fresko pixkat hartu nahian. Bai, hemen aukera badago. Frontoi honek aukera hori ematen dizu. Barruan
bueno, orain enuke esango bero handiegirik egiten duenik, baina, bueno, gu hemen ederki gaude eserita, lasai ederrean, pilotariek agian haize fresko hori eskertuko dute, eta, bueno, hemen dira berriro ere. 11:07 markagailuan. Ea ba, Julenek, ea aukerarik badaukan, tantoren bat egin eta, bueno, partida pixka bat parekatzeko. Ibon sakera. Orain ere sake ona. Sake oso ona. Ezker horman sartu zaio, ez da bat ere atera, ezker hormatik, eta horiek izaten dira sakerik okerrenak errestatzeko. Eta nagusi da, azkeneko denbora luzen, nagusi. Bai, sakea baliatzen du, abantaila hori lortzeko, jada erasoan hasteko, eta ongi aprobetxatzen bai. Gauza ikusgarririk egin gabe, baina oso praktiko jokatzen, eta abiadura erabiltzen une oro. Hamabi eta 7 markagailuan. Egin beharra dauka Julenek tantoren bat partidan bizirik jarraitzeko. Ibon sakera. Lauan bote egin. Sake luzea da, ongi Julen arrestoan. Ibonek eskuinarekin, paretera berriro ere. Eta erabat, hortxe bilatzen dio. Eta ari da, emaitza oso ona izaten ari da jokaldi horrekin. Nik aipatu dut, hasieran iruditzen zitzaidala pixka bat, bueno, eskuineko marra gehiago probesten saiatu behar zukeela, baina ikusten da. Joko hau eginez, oso eraginkor ari da, eta oso ongi. 13 eta 7 markagailuan. Ibarra guztiz konzentratuta. Badoa sakera. Lauan bote egin. Sake hona hau ere. Nahiko egin du Julenek. Ezkerrarekin zabalduz. Ederki zabaldutakoa. Oso ongi Ibon. Oso ongi jokatzen. Eta orain ezkerrarekin. Oso ongi bilatu du eskuineko marra. Larri zen, baina bai. Aprobetxatzen guain, zabaleko arrasto hortatik oso gertu. Bai. Eskatu ikezun, Julene, baina honik uste ja handik edo hemendik tantoa lortu nahi du. Erabatea bestea, baina ez garbi barruntzan. Sakera Ibon. Sake hona hau ere. Eta hor ikusi da, ezker horman nola egin dion bera. Asko sakatzen ari da. Eta beti da bilorre, txosta topatu nahien, bakarra mazuzentxo gatatzeu, baina ia danak paretaken atatzen da. Zango nuke ezker hormak ere laguntzen duela, ezker horma jo eta beruntz egiten du. Bai. Ez dira errestatzeko aukerik onenak. Eta 15 eta 7, 8 tantoko aldea. Pixkanak aurrera da, takada luzea. Bai, takada oso luzea. Ez dakit zenbait joan diren, 7 eta 5 galtzen joan dela esango nuke. Ibon Ibarra, eta begira. Zan liteke, 10 eta utxeko partziala.
Ongi orain, errestua luzeagoa. Ea ba, hemen aukera badu. Boleaz, baina ez dio minik egiten. Aurrera, ezkerrarekin ere ez du ongi sartu. Horri bonek eman egiten dio. Hora, tanto piloteatua. Ongi bon, oso ongi. Oso ongi. Eman bakarrik ez? Bai. Azkeneko tanton erakutsi du, emate ez honetan ere, ezkerreko pareta topatzen da biela, aireak kendu nahian. Julen ondo azkenen egin barra daka, airea bilatu eta aldan bezala aukera daun momentun bota. Baina Eskibarrak ez di uzten, ez du aukera bat uzten, tanto bukatzeko. Eta oso ondo, aspektu guztitan. Bai, ikusten da, Julen bera ere orain etenaldian ikusten dugu. Ez dakiz zer egin, ez nuke esango Julen gaizki jokatzen ari denik, egia da. Aukeraren bat edo eduki duenean, bai boleaz, bai ezkerrez, agian eskuan ez duela, behar bezala sartu. Baina, bueno, lan egiten ari da, hori behintzat ez diogu kenduko, saiatzen ari da, baina abiaduran alde handia dago. Bai, eta bueno, badakigu lauterdi bardeun banaka eozer pasa litekela. Bueno, oraindik 16, 22 iristeko 6 tanto falta. Eta bueno, zail asuntua. Baina bueno, ez du etxitzen arma oleak eta aber sorpresa emate du beste emateko gai den. Sakera Ibon. Lauan bote egin, sake ona orain ere, sake ona. Asko sakatzen ari da. Eta ikusi dugu, bigarren partidan ere Landa eta Olanoren artean elkarri min handia egin diote sakez. Ikusten da, ezkerpareta erraz bilatzen dute, frontisak ere laguntzen duela, iruditzen zait. Horre zeinen ongi, Ezkerpareta jo, errestatzeko aukera izan du oraingoan, baina lan zailak izaten dira. 6-7 pixua handia edukitzen du pilotak, ez da erraza izaten, txapagainera iristea. Eta 12 eta utxeko partziala? Bai, eta une kritikoa aspaldi izan du Julenek, 7 eta 7 ea tantoren bat egiten duen. Oso ondo errestoa. Oso ondo errestoa. Eskuinez Ibarra. Ezkerparetean. Ongi Julen. Orain ere, ezkerparetera, ez du asmatu Julenek jokalde egiterako araian, txokora. Ongi bon, denbora emanez. Boleaka ederra, orain aspaldiko partez, eraso pasada. Ongi Julen, baina oso ongi bon. Tura eman, bere buruari denbora. Eman. Hor egin du. Azkenean 12 eta utxeko partziala aipatu duzu egin duela. Eta bueno, hemen du 8. tantoa Julenek. Aukera ederra zuen, Ibonek. Agian nekatuta ere bai, tanto gogorra izan da. Bai, ez du, zulua hortxe zeon, pixka gorago bazen, tantoa zen ziur, ze oso urrut izan Julen. Baina, hortxe da bilsaiatzen, eta, lortu du sakea, eta, aber, aprobetxatzeko gai den hemen, utxik egiteko aukera gutxi ditu da, utxik ezin duin, partidua irabazi nahi baldin badu.
ez da erraza izaten horrelako uneetan 8 eta 17 atzetik. Zait iruditzen orain bere helburua irabaztea edo 22. tantoa egite izango denik. Iruditzen zait tantoz tanto joan behar duela helburu txukia jarri bere buruari, urrengo tantoa, urren 12. tantora iristea eta ea pixkanaka inguratzen da. Sakera Julen. Sake ona da. Ibarra oso ongi, arresto oso ona. Goleak da ona Julere. Pilota hau bajuagoa da. Txokoan. Eta ongi. Ezker horma jo du. Txost egin duela iruditzen zait. Pixka bat jo duela hor. Eta bueno, arraro atera zaio. Eta 9. tantoa. Ibarra hortzen gainen zen, baino. Bai, hor bote... Ez nuke esango nahiko zuzenatea dela iruditu zait, baina bueno. Agian, iruditu zait, eskuinarekin jartzen saiatu da, eta gero azkeneko momentua ezkerrarekin eta ez dio denborarekin. Orain ikusiko du, eskuina nahi zuen sartu, gero ezkerra. Eta bueno, 9 eta 17. Bueno, bitanto jarrean. Badago aldea pilotan, Pilota hau bajuagoa, frontixetik ere, bueno, irtera gutxiago du. Julenentzako egokiagoa. Oso, noski azkenen abiaduraz irabazten dabil Ibarra, ondo auto ona. Lauan bote, sake ona da, ongi bon errestoan. Tantxo ona Julenek oso ongi, atze pilota ekarri duen, izugarria, eta ez utzi ahoko zuloan. Eskuinarekin altura, lan izugarri egiten ari da, Ibon Eskuinez, bai defentsan, bai erasoan. Orain aukera edukiko du, ez du asmatu, gantxoan. Hor dauka, Julenek, hor dauka, oso ongi. Zeinen ederki, Defentsan aritu behar izan duenetan ere altura eman, eta ederra. Atze tantoa, oraingo honetan Ibon Ibarrarena. Partidako une gehienetan erasoan izan dugu, tanto honetan tokatu zaio, defentsa lanak egitea, batez ere eskuineko marra ongi bilatu du Julenek, baina eskuinetik ere, aipatzekoa, ze ongi iritsi den, hankak ongi jarri, eta altura ze ongi eman dioen pilotari. Bai, nik ez dakite Ibarren ze emateien jateko, baina haze hankak, defentsan, oso zaila zen nahi biltzea, larri zen hor eskubiko txapa hortan, baina bildu eta ikaragarri da jokatzen. Atakatzen da bienen indarrez bakarrik ez, norabide ona emanez askotan. Bai. Defentsan tokatzen danen ez dio, zuk esan dezuna ez dio errexusten Juleni, eta gauza diferentek ere ikian hor baina azkena zabalen sartu du tantoa, gantxon bat beste bota du, txokone bai asko da sartzen, eta partidu bikaina. Armaietan afaltzen dabiltza batzuk, bada garaia. Usten da, batzuek ere alde egin dutela. Imiri pixkat emateko, Berandu, amaikak 20 gutxi, partida ere luzeak ari dira izaten. Baina, bueno, giro polita izan dugu, hiru partidetan ere. Orain ere, bueno, zenbait jaialdi ikusi ditugu. Orain baino jende gutxiagorekin. Eta gaueko ia amaikak izanik eskertzekoa da. Pilota zaleak ere hemen geratzea. Ibarra orain ere kanpora joan zaigu. Arnas pixka bat hartzea. Bueltan dira pilotariak. Oso sartute ikusten dut Ibarra partidan. Oso motibatuta. Tantoak ere bueno, ospatzen eta polita da, pilotari bat horrela ikustea kantxan, transmititzen ari da, pilota zaleari,
eta gustora gaude begira. Sake ona. Orain ere lehen aipatu duguna. Eskuinarekin norabide oso ongi eman dio, hor botea ere ikusi dugu. Ezker Ormaio eta bera. Julen ez da gustoa, ez da... Azkenen esatezuna, Zabaletikan hor oso ondo bidatze ezkerko pareta eta jeitxiara ziteu pelota, baina Julen ez da gustoa, ez dio ezker paretai neurrik hartzen saketan, noski esan bezala Ibarran meritu dira, baina asko zailtzen errestoko lanetan. Bai, Ezker Ormarekin ez dio hartzen zuk esan bezala. 19 eta 9. 3 tanto falta zaizkio Ibarrari hanpo txapelketako txapelduna izateko. Orain ere sake ona, bai, erresto ona, Julenek. Ederki, orain ere zeinen ongi, luzeegi izan da baina. Etzan txarra, Ederra. Bai. Zeinen ongi eman dio norabidea, oso pilotakada ederra izan da. Goxo, ezkerko pareta bilatuz, atzeko lauterdiko marra bilatuz, baina gutxi baino luzeegi. Hau aurreko tantoa izan da. Hor ikusi dugu, sakeari abiadura handia ematera joan behar norabidea bakarrik ematera joaten da, eta asko asmatzen sakearekin. Ibon, ea bai Julenek ere bere takalatxo txiki bat egiten duen. 10-19 markagailuan. Julen sakera, lauan bote egin. Ezker Orma gehitxo, oso ongi Ibon errestoan, altura emanez. Boleaz Julen, ongi, pilotakada ona, ongi Ibon ere ezkerrarekin. Txokora, ederki Ibon, hor lan oso ona egiten ari da. Altuera oso ongi ematen dio. Horan Pulpaidez, eta azpira. Julenek azpira. Ideiari gabe ikusten dut. Defentsan ere Ibon lan oso ona egiten ari da. Orain ere ikusi dugu, atzera zioala Pulpaidez. Defentsako pilota bat, ia erasotzera pasada. Eta Julenek ez genuke esango galtzeko pilotaka da zenik. Baina bueno, pixka bat ezin horrek eraginda. Txapatik hurbil kokatzera joan da pilotaka da hori, baina ezin izan du 11. tanto hori egin, eta 2 tantora du txapela Ibarrak. Esan dezun bezala ezinen, eta hor gaina ikusi dugu seitun aukera pixkat ikusi honen txokoa dejada botatzea junda, baina eske erres iristea Ibon. Horre bai, gehiegi, eske azkenen botatzekotan ondo markatu barraka, ze gainen daka denbora guztin. Bai, hortara behartzen du, Oida. Eta zenbat eta gehiago arriskatu badakigu, galtzeko ere aukera gehiago dagoela. Orain bote ez dio ongi eragin, errestoa ere efektoa eman dio pixka bat Julenek, baina hor eskuinez oso ongi Ibarra. Biak, boleaz, orain Ibarra ezkerrez. Txokoti txokora ongi, Julenek altuera, azze boleaka da orain ere, eta ikusi da, Ezker Orma horretan, Ezker Orman askotan ez dago jakiteri nola ateratzen den, batzuetan jan egiten du, pilota orain berriz ikusi du, handia eman dio, baina asko atera da. Bai, ez dakit Julenek uste baino gehiago, begira, hor Bai. asko atera da, eta bai, hemen frontoi honetan esango nuke erasoan ari denak, eta eskuinarekin erasora pasatzen denak, abantaila handia daukala, eta bueno, Ibon erasoan ari da, eta abantaila hori oso ongi baliatzen. Ezken tantoa, final hauetak... Ez dakit ezkerreko parete oso seiko, ez dakit da, asko eltzeio pelotai, zuk esan dezunalen frontisa bizia, orduan esan dezuna, erabat, nik uste bi gauzen gatikan. Eta bado, azken tantoa, bueno, azken sakea. Ibonena, pasa egiten ez badu beltzak. Badoa Ibon, azken sakera. Botea lauan, sake ona da hau ere, sake ona da, eta hemen txamaitu da. 22 eta 10. Ibon txapeldun.
hanpo txapelketako afinizionatu mailan, lehenengo mailan, txapelduna Ibon Ibarra. Bueno, miren, hitz egin dugu, finalean zehar, zer iruditu zaizu zuri finala? Bueno, Ibon, pozik da, ospatzen da bilor, bere botilarekin, bere lagunekin. Ba, bueno, garbi ikusi deu, Ibarra nagusi, hasieran egia da, nahiko antzeko ibili dela. Julenek erakutsi du oso pelotaria dela eta hala ere badula, baina puntu batetik aurrea Ibon indarra erabiliz. Ba, bueno, nagusi izan da eta txapela etxera. Apa, Julen, ja, bueno, Gabon, bueno, zer esango dizut. Gehiago izan da, abiadura gehiago eman dio, eta bueno, ezin izan duzu ezer egin garko finalean. Bai, ba, esan dezuna hori ikuste zan, ez? Indar ez da gehiago zala eta velozia askoz gehiago mate ziola eta hor hasieran eutxi diot, bi parea tanto bat aurrera jo naiz, baina hor ikuste zan. Indar ez eta pasa itezian da hor alde indit eta ezin izan diot eutxi. Bai, egia esango nuke zure demeritua baino gehiago bere meritua izan dela. Eskuinarekin, saketik hasita abiadura handia eman dio, joko praktikoa egin du, ezker horma bilatuz. Aipatu dugu ezker horma ere nahiko sekoa, ez? Eroi hori da, jan egiten zuen ezker paletak. Eta bueno, ez da frontoi ederra defentsan ibiltzeko eta zuri gaur gehienean lan hori tokatu zaizkizu. Bai, behak esango nuke arriskatu asko ez dula, baina velozia ikearri eman diola ez. Eta hori, demora guzin txokoa, jokatzen zuen botez jartzen zen, nene boti oleaz jartzen zen, da hor pasa itezian. Da ni, saiatzen nintzen aurre, baina gehienetan atzea emarrun da hola zaila da. Bueno, hala ere, orain pena edukiko duzu, baina finalera bi bakarra iristen dira, eta bueno, egindako txapelketa ederra izan da, eta horrekin geratu beharko duzu. Bihar ja, beste modu batera ikusiko da gauza. Bai, hola, pentsa beharko. Pena izatea onartea iritsi eta ez irabaztea, baina bueno. Segin beharko du. Oidek, venga, Oso ondo. eskerrik asko, Eskerrik asko. Julen. Eta orain hemen daukagu gaurko txapelduna, Ibon, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, final oso ona egin duzu, abiadura handia eman diozu, zure pilotaka dei, eta bueno, askoz gehiago izan zara. Bai, azkenean alegindu naiz eskumiakin aprobetxatzen eta horra bost aldera atzeruta ataratzen eta naiz eta bera be batzuetan jo, bote pronto zero bote korridoz alegintzen ditzen bera atzeratzen eta eskumiakin aprobetxau dut. Bai. Hori, joko praktikoa, iruditu zaigu agian hasieran nahiko parekatu joan zarete eta aipatu dugu agian momenturen batean eskuineko marra hau gehiago aprobetxatzeko aukera eduki duzula, baina ez. Garbi zeukazun, zure estrategia, eskuinarekin eman, ezker pareta bilatu eta min handia eman diozu hor. Bai, hasieran igual batzuetan jo naiz hor aurrera airian bila eta ez neban asertatzen gantxuakin. Eta gero jasi naiz joku praktiko hau, boleaz be batzuetan aprobetxau dut eta ateratzen eban atzera. Eta beste bat eta lanian segidu eskero, azkenean resultatu ona lortu du. Bueno, eta oso unkituta ikusi zaitugu. Bai, amaieran azkenean, ez dakit, emozioakin eta ezin nahi negarrez eta akordatzen zara momentu politz guztietaz, momentu gogor guztietaz eta azkenean familizian dako eta entrenatzen dugunen dako eta da posa ondisa eta bueno, azkenean palmarezian jartzen eban ez nahi gala titulo horik, ero bueno, hain importanterik eta azkenean lortu dugu biharra eta gero. Begira, baduzu lehen tituloa eta orain ospatu, Bai, lagunekin eta... Ibarren dia San Juanak eta
ara goiaz juerga. Ederki, orduan egun ezin hobea txapela ateratzeko. Bai, eskerrik asko, bai. Bueno, ya está. Ai, gaitxu, bai, xaonik. Ean ez dugu, egia.
necesitas ayuda ahora para... ¿Necesitas ayuda para desmontar esto?